biztanleko herri zoragarria da Getaria, eta bertze 10 kamera ere ekarri ditugu, kontakizuna zuzenean egiteko. Eta erreportareak ere hortxe prest. Lehenengoa, Mikel Etxarri, Getariako Elizaren ondoan. Arratsaldeon, Mikel, zer giro, ingurumari horretan? Arratsaldeon, giroa hemen ja sekulakoa da, baina baita ere urduritasun pixkat sumatzen da, ze hemen berehala iritsiko da Elkanoren lehorreratze hori Elizaren inguruan, ja aldapa honetan jendea hasi da gerturatzen, getariarrak eta baita ere kanpotar asko ez dutela gaurko egun hau nolabait hemen bizi nahi dutelako. Berehala izango gara beraiekin, hemengo giroa ez dezazuen galdu. Ez dugu galduko ez, erran bezala 3 ordu zariko gara zuzenean Getarian gertatzen den guztia zuei kontatzen. 1926 urtean hiltzen Juan Sebastián Elkano, Getariako semerik ilustrena, atzoko egunez abuztuaren 6an duela 800 urte, eta hori ospatzeko gaur aurten sekulako antzezlana eginen dute Getariarrek, bertze urte batez ere 150 lagunen baino gehiagok parte hartuko dute, 200 lagun baino gehiagok antolakuntzan eta hori guztia erakutsiko dizuegu gaur. Erreportari bat erakutsi dizuegu eta bertze bat ere zain dugu, hortxe Getariako portuan, Eleder Iglesias. Arratsaldeon, Eleder, ari alda jendea arrimatzen portu inguru horretara. Arratsaldeon, Joseba, bai, hurbiltzen ari da jendea pixkanaka eta ikusten dugun iridua momentu honetan, portua nahiko beterik dagoela, hori bai, beti segurtasun guztia bermatua dagoela, momentu honetan esiak eta errepide guztiak portura iristeko, moztuta dagoela ikusten duzu, eta mundu guztia prest dago, gu ere, momentu honetan ere eskumaldera jotzen baldin badugu, hemen alfombra gorri honetan, momentu honetan, Foru Aldundiko eta Getariako udaletxeko eta beste pertsonare hurbildu dira foto, argazki instituzional hau egin alizateko, gutxi barru ere, hori ikusten dugu Getariako bandera prest daukagula, portuko giroa lasaia momentuz, baina pixkanaka giroa areagotzen ari da, mundu guztia ona ingurura hurbiltzen, eta gu minutu batzuetan hemen Victoria ontzi hori ikusteko prest eta itxaroten egiliko gara. Itxaron dugu du bai, Eleder, bertan noiz ailegatuko Victoria ontzi hori eta zuzenean eskainiko dizugu. Erran bezala, gaur gertaera historiko batek ekarri gaitu hona Getariara, eta hori kontatzeko, kontaketa horretan laguntzeko hementxe lehenengo gonbidatu dagoeneko prest. Rafa Zulaika, arratsaldeon. Arratsaldeon zuria, Joseba. Aurkeztuko zaitut askar, artearen historiaren eta museo kudeaketaren arloan ibilbide luzea duen historialaria zaitugu. Kultura kudeatzaileare bai, Rafa, 2019an sartu zinen Elkano Fundazioan, proiektu koordinatzaile gisa, hortaz, proiektu askotan parte hartu duzu, eta Elkanori buruz zerbait badakizu. Ariko gara gaur, Rafa, luze zabal Elkanoren figurari buruz, norri izan zen gizon ilustre hau, bainola lehenengo jakin behar dugun gauza titularra zein da, zergatik izan zen eta norri izan zen, zergatik zen hain garrantzitsua gizon hau eta norri izan zen Elkano. Bildurri gabe esango nuke, Euskaldunen artean agian egitan dirik handienetarikoa, eman diona historiari, eta balentria handiena erakutsitako, pentsat, zerrenda labur bateko kide. Arratsaldeko gero azalduko ditut. Bai, hariko gara gaur. Denbora sobran izanen dugu 3 orduz, hariko gara zuzenean hemen Getariatik, hortaz lasai, hariko gara luz eta zabal, arratsaldeko bortzak 10 gutxi oraintxe bertan, eta erakutsiko dizugu zuzeneko irudia zein den, Getari nola dagoen, jendez nola ari den betetzen poliki, ze gaur bertakoak bakarrik ez herritarrak, inguruko herritakoak, Euskal Herritik, estatutik eta kanpotik eta entzun dugu ingelesez eta frantsesez eta bizitari desente gaur jendea unitzek munduko leku haunitzetako jendeak jarraituko du zuzenean antzezlan eder hau. Rafa, garrantzitsua da Getariar seme hau, ilustre hau, ze mundua aldatu zuela, obentzat itxas mundua aldatu zuela erran dezakegu? Bai, zalantzari gabe. Hango giro intelektualari begiratzen baldin badiogu, 16. mendeko ari gara, izugarrizko aldaketa ekarri zion. Lehenik eta behin bazekiten mundua borobila zala, baino haren froga, materiala, zehatza, etzen egina. Kontu intelektuala zan, kontzeptuala. Beak gauzatu, frogatu intzuen.
beak eta eskifaiak, esan dute gainontzeko talde egitea baita. Bigarrena, eman zioten lurrari bere benetako neurria. Ezbaitzekiten edo uste zuten txikiagoa zala. Eta hori ere ekarri zuten. Hirugarrenez, agian hego hemisferioan bereziki eta esango nukenik ozeanoari zioten beldurra ez ezagutzagatik, horri ere erantzukenak eman zizkion. Alegia, hau alakoa da, beste hau alakoa, eta alakoa eta bestelakoa, ez? Eta bitxik ere bat bezala planteatu liteke, baino munduaren errotazioak ekartzen du kontu berezi bat, eta bada egutegian eguna aurreratu indaitekela, eta hori ere, nahi balizu zehatzago zehaztuko du, baino errotazioaren arabera, oain eklipsea etortzear dugula, gauza guri ez horiek astronomikoak eta badute zerikusia o interesa. Eta beak ere hori frogatu zuen, o bidaiak hori ere frogatu zuen. Rafa Zulaika historialerekin ariko gara, gaur luze eta zabal solasean, eta hor ikusten duzu zuen pantailaren ezkerreko aldean, hortxe nola da bat, horren dagoeneko Victoria ontzia hortxe dator Juan Sebastián Elkano eta bere tribulazioko gainontzeko kideak ere bai, bere ala ailegatuko dira Getariako portura, hori ere zuzenen ikusi izan duzue, momentuz behintzat, iragarkintza tarte txiki bat eginen dugu eta bere ala gatoz bueltan, oraintxe arte. Munduari bira emateko, hiru urte bira emateko, Elkanode bea presidente Sanlukarrera bertara. 1000 euro. 3 minutos para ver agua. Abisa, hay minutu baten faltan. Indietara iristeko itxasbiderik laburrena aurkitzea. Baina Magallanes, Filipineta hil zuten. Horren bestez, espedizioko marinelek erabaki zuten Elkano Victoria ontziaren kapitain izendatzea. Hala, Elkano eta bere tripulaziokideak mendebalderantz itzultzen ari zirela munduari bira eman zioten. Tamainako balentria etzen kasualitatea izan. Lur honetako gizon emakumeen jakinduriaren ondorio baizik. Orduko industriaren eta garapen teknologikoaren emaitza. Euskaldunok itsasoarekin dugun milaka urteetako harremanaren fruitu. Para dar la vuelta al mundo, Elcano y sus compañeros de viaje necesitaron 3 años. Partieron de Sanlúcar de Barrameda el 20 de septiembre de 1519 y llegaron de regreso a Sanlúcar el 6 de septiembre de 1522. En total, 1124 días. El capitán Magallanes era el jefe de la expedición, cuyo objetivo era encontrar la vía marítima más corta para llegar a las Indias. Pero a Magallanes lo mataron en Filipinas. Por tanto, los marineros de la expedición decidieron nombrar a Elcano capitán de la nao Victoria. Así, Elcano y los miembros de su tripulación, regresando por el oeste, completaron la vuelta al mundo. Semejante hazaña no fue fruto de la casualidad, sino una consecuencia del conocimiento de los hombres y mujeres de esta tierra, el resultado de la industria y el desarrollo tecnológico de la época, el fruto de la relación milenaria que los y las euskaldunes mantenemos con el mar. Y listo ahora. Venga, equipo. Estuve directo pintxoko, hogei. Au total, 1124 jours. Le Arratsaldeko bortz gutxiago, oraintxe, zuzeneko irudia daukazue hau, Getariatik ari gatzaizkizue, eta hauxe da, lehenengo aldiz, orain arte, 100 urte baino gehiago Getarian antzeslana egiten dutela,
Elkanoren lehorreratzea irudikatzen dutela, baina urten lehenengoz, hortxe kamera bat sartu dugu eta ikusten duzue zuen eskuineko aldean. Nola datozen, Elkano eta gainontzeko tripulazioko kide guztiak, hortxe hori da, ontzia, hori da Victoria ontzia, hor ailegatuko dira, badakizue, 3 urte behar izan zituztela, munduari buelta emateko, Kadizetik atera ziren, gero berriz ere 3 urteren bueltan Kadizera itzuli ziren, ondoren, badakizue Getarian etzela lehorreratu, baina hemen egiten dela irudikapen hori, 104 urte hasi zirenetik, 150 getariarre baino gehiagok parte hartzen dute, eta hortxe ikusten duzue, itxura zarpaile horrekin badatozela, lerre eginda, eta hortxe lehenbiziko aldiz kameraria hasier sartu dugu hor, eta hori da zuzeneko irudia ikusiko dugu nola ailegatzen den, Victoria ontzia Getariako portura hortxe dator, ederra da benetan, eta irudi hori ikusiko duzu. Rafa Zulaika, zureken ari ginen, Elkanoren balioari buruz, nola gizon ilustre honek eman zion mundua irauli zuen, bentsat itxas mundua irauli zuen, bere deskubrimendu horiekin, ez da, gaur eguneraino ere ailegatu da, bere eragina, bere jakinduria. Bai, guzti, Joseba, pentsatzen eintzen kontra esan bada hola egon daitekela horrez, munduaren neurriak eta handiagoak eman zituen jakitera, baina aldi berean ez ote zuen munduak txikitu, alegia, mugatu. Zentzu horretan, ez ezagunak ematen zuen pentsatzera, ez amaiezinekoa zala, baina auskalo zer, auskalo nora abiatu, jarraitu, zer han, Finisterre horretan eta haratago zer. Eta ark behintzat esan zuen, odiarazi zuen hori, alako mugadu, handia edo txiki alako mugadu. Eta eskifaia ikusita utziazu gauza bat esaten, eta bada, Getariatik ari gara, getaiar bati buruz, Euskaldunei buruz agian, aipatuko dugu eskifaia, ez da, baina Europako nunbait kutsu handia bazuen, ona etarritakoak, iritsitakoen artean, italiarrak, greziarrak, frantsesak, alakoak eta zer esanik ez, espainolak, esan dute, andaluziarrak, estremeñoak eta alakoak, ez da? Euskaldun artean, bizkaitarrak, nafarrak, ere bai, gipuzkoarrak, baina hori, buru zain naiz, baina bederatzi nazio izango direneko nazio-estatu horietatik ere, Europar bidaiatzat edo abenturatzat planteatu deteke asmori. Pentsa, zenbat euskara entzunal izan zen, ez da, 3 urte horietako itxas bidaia horretan. Kalera goaz momentu batez, Mikel Etxarri hor dugulako, Getariako elizaren inguru horretan. Arratsaldeon, Mikel! Bai, arratsaldeon, hemen sekulako giroa dabilja, gu oraintxe Kontxirekin gaude. Kontxi, nundi zatoz? Ni Arrugoitikan, Zestoatikan. Eta lehen aldiz hemen? Bai. Konta iguzu, nolatan hemen? Lagun batek esan dit gaur, animako nitzake eta baietz eta etorri naiz eta oso gustora. Bakarrik esan digu Kontxik, denbora dara lamatza hemen itxaroten zen, zerutan etorri lekoa gordetzeko? Ni hemen etorri naiz 4 urte gutxietan. Eta beroarekin zen moduz? Bastante gaizki, baina brisa ona dago, Bai? Eta nola, gero egunakin gaur zerrin berda? Disfrutatu, ikuskaitu nago honekin, eta gero, festan disfrutatu. Lehenengo aldiz, ez daikit zer espero dezun, berezikan? Ez dut espero ala berezike, baina ja ikusteten montajiak da gauza hauekin, espektakularra da. Bai, getaiarrentzako egun oso garrantzitsua, zure laguna getaiarra da esan diguzu? Bai, getaiarra da, bai. Eta hau da hemen da giroa, urduritasun pixkatere zumatzen da, ze berehala lehorreratzori hemen espero da, eta hemen gauden inguruan, Eliza ingurutikan, segituan pasako da irudikapen hori. Beteko giroa gaur bero da hemen inguru honetan, gure talaia honetatik zeder ikusten den Getaria, ez da? Ez dakit mankarragu dauden, baina 30 bat inguru seguraski bai, gustora gaude hemen, eta gustora dago kerrezpanaiz, Getariako portuan ere, Eleder Iglesias. Arratsaldeon, Eleder, zer moduz?
Arratsaldeon Joseba, zuzenean portutik jarraitzen dugu eta bitartean hementxe ere atzekaldean argazki instituzional eta itxaroan dauden bitartean gu ona ertze batera ez da, etorri gara eta Aritz Alberdirekin gaude, Getariako alkatearekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Egun berezia gaurkoa, zer da getariar batentzat eta alkate bezala, herrira etorriko diren eta hurbilduko diren guztioi, zer esango zenioke? Bueno, nik uste irudia beak erakusten dula herritarrontzat zer dan. Zer dan Elkano, zer dan Mundubira eta zer dan Desenberkua, no? Herritik sortutako herri antzeslan bat, 104 urtean herritarrok mantendu duguna, gaina jakin izan dugun eguneratzen, eta azkenengo eguneraketak eta gero, ilusioz bizitzen dugu momentu handi bat. Badakigu, aurtengo titulua esate baterako, pixkat ezberdina, 500 urte badira urteak, eta gainera, hainbeste urtez ere, 4 urtean behin, hainbeste herriko jendeak ere, egiten duen lan izugarri hori, azpimarratzea badaukago? Bai, herri antzerki bada, eta sentido bakarra daka herri antzerkia izan da, orduan, parte hartzen, 60 bat lagun daude parte hartzen zuzenian, gero korua, banda, 150 pertsona, behar dia herri antzerkia aurrera emateko. Orduan, logiko horretan bakarrik egiten da herri antzerkia hau. Getariarrez aparte ere badakigu, Gipuzkoako eta Euskal Herriko beste txoko askotatik ere badatozela bisitari asko, gaur egun pasa eta izugarrizko ekitaldi hau ikustera, zenolako mezua ematen diogu, zenolako ongi etorria dago ez da, Getariara etorri eta zenolako ekitaldi importantea ikustea? Bueno, guk Getarian danai ongi etorria, Gurekin disfrutatzea baldin batoz, herriaz disfrutatzea eta pertsonetaz disfrutatzea ongi etorri beti Getaira. Eta herri antzerki honekin batetik iraganari begiratzen diogula, gaina ikuspegi kritiko batetik eta hori jakin izan degula egiten, baina bereziki mezua eta hori bigarren partian jasoko da etorkizunari begiratzen dion herri bat dala. Eta bestelako mundu bat nahi degula, bestelako balore batzutan eraikita, eta hori da mezua, etorkizunari begiratzen dion herri batean daudela. Eskerrik asko, Aritz, eta oraindik baduzu gozatzeko eguna, eskerrik asko gurekin hitzordua egiten. Eskerrik asko zuei. Entzun duzu Aritz Alberdi alkatea, Getariako alkatea, berare prest eta gu bezala itxarotenea Victoria ontzi hau iristear dago, gu hemen zain, Joseba. Minutu gutxiren bueltan ailegatuko da, Getariako portura, eta Aritz Alberdi alkateak aipatu du ezta, herri antzerkiak duela bere horretan zentzua, ezta, herritik herriarentzat sortutakoa, ezta, 150 lagune baino gehiagok parte hartzen dutela, eta Aritz Alberdi alkateak ere aipatu du ezta, ikuspuntu kritikoa ere, hortatik ere begiratu nahi diotela, ezta, Juan Sebastián Elkanori, ze Rafa Zulaika badu ezta, kritikatzeko horik ere, zenbaitentzat bada, eroia Elkano, baino beste zenbaitek ez dute behar bada hainbegiko. Bai, bera, oso ongi etorria dator, galdera edo. Aipatzen nuen alkatearekin nahi zuzen ere duela minutu batzuk. Elkano Fundazioaren aldetik einiko lanketa duela urtekoa, baina jarraitzen du horrek, nonbait, ezagutzaren aldekoa zala. Mendeurrena etzala ospakizun soila, baizik eta gogoeta ekiteko aukera bilatzen zen. Eta duela 4 urte baino askoz ere gehiago dakigu orain, Elkanori buruz, espedizioari buruz, bertan topatu edo gurutzatu zituzten herrialde, herri, kultura hoiei buruz. Horietan, topaketa horietan, ez ziren dana gauza guztiak eta errasak izan, ez bigunak izan, ez goxoak izan, baina ez ziren, eta hori argitu ezagun ere, ez ziren espedizio horretan behin Elkanoren, Magallanes Elkanoren espedizioan, ez ziren konkista espiritu batek joan. Merkataritza espedizioa zen. Helburu horrekin abiatu ziren. Helburu horrekin joan eta itzuli. Beste kontua da, han, harreman horietan, leheno aipatu dut numet, baina bestearen beldurra. Bestea ikusten dugu beti, zer da hori, zer datorkigu, zertara dator, ze asmorekin. Orduan, batzuek eta besteek, elkarri begiratuko zioten, beldurrez, kezkaz edo. Eta batzutan, nola ez, erasoa, defendatu, edo alakori gertatu zen. Baina, argitu ezagun, ez ziren konkistatzaileak. Nelson Aguilera txiletar antropoloaren hitzak etortzen zaizkit burura. Eta berak esaten zuen, aurkikuntza, deskubritzea, deskubrimentuara. Esatu, nik onartzen dut,
hitz hori, baina lasai asko antropologi ikerlari gisa. Beste gauza bada, esan dezagun, aitor dezagun, elkar deskubritu genuela, elkar aurkitu genuela. Eta Sirio Donaik adibidez arkeologoak ala idatzi du gure webean dago idatzita, hainbat blogetan, seri batean, atal batean, esaten zuen, besteak gu izan gineneko garaiak. Beraz, beste kontinentetara joan da, gu deskribatzen gintuzten, gu ikusten gintuzten erasotzaile edo bildurrez edo. Orduan, hor tensio batzuk gertatu zirela, inolako arazorik ez. Baino, gainditu ezagun hori bai, eroia edo deabrua, txuri eta beltzeko dinamika horiek. Nire ustez ez baitira bat ere emankorrak. Gogoeta egiteko bai, hausnarketa egiteko bai, eta gaurkoarekin izan dezagun engainamendua. Gaurkoan daude arazoak eta konponketa eskatzen dituztenak. Bai ozeanoan, bai itsasoan, bai herrien artekoan, migrazioa dela, alakoa bedera. Ez Elkanoren garaian gertaturiko horiekin. Horren, historia gauza bada, eta gaur egungo erronkak hori bai borroka. Kalera goaz berriz ere, eta temperatura zein den, giroa zein den ikusi nahi dugu. Mikel Etxarri, arratsaldeon, zer moduz? Eliza inguru horretan? Bai, hemen ondo, minutu gutxi geratzen dira ja lehorreratze hori iristeko, eta hemen getariarrak ja pixkat urduria azidia jartzen, oantxe Nerea egin gaude, Nerea zu getariarra zea. Nola bizi ezue gaurko eguna? Guretzako beti da oso berezia, ez? Getariarra izan da Elkano lehorreratzea, beti da berezia, eta urduri hemen. Ez tekit, konta guzu, nola bizitzen zuen egun hau, famili giron, laguntarten, zer ekin zaue guain? Bauan hau, familikoakin, hori ateatzia tripulazioan familikoa, gero lagunak ebai karrozan, da danak ikusi nahian. Eta konta guzu, baldezu lagunen bat, o zeniden bat, barku barrun. Bai, barruan dakat nera ispan gizona tripulante bezala, eta gero kuadriago eta lehen guzua izar hori bai, molukatar bezala. Eta gero karrozan, bi kuadriako loreta miren. Erkita, konta guzu, eta errentzako gaurko eguna zer? Nola definituko zenuten? Emozionantia, ez? Azkenean urtetik behin baina beti bizitze dugu, hori, emozio askokin. Herri guztia gaina, herri guztia izatea oso gainean, antzeslanetan, preparazioetan. Hori da, herri guztia implikatzea ez, modu batean o bestean, parte hartzen edo laguntzen, eta oso berezia da guretzat bai. Gu hemen izango gehan, Nerea getaiarrakin, baita ere beste kanpotarraskokin, hemen inguruan jende asko badago itxaroten lehorreratze hori, Eliza ingurua guztiz jende beteta dago, eta berehala hemendikan pasako da Elkano eta bere tripulazioa. Eskerrik asko Mikel eta Nerea, eta guazen oraintxe Getariako portura, ez dakinik Eleder kainoika da guantxe entzun ditugu, kainoika da batzuk ere, biztan da, ailegatzen ari dela Victoria ontzia. Eleder Iglesias ikusten alduzu, portutik, ari dela, hurbiltzen, arrimatzen. Joseba, oraindik ikusi ez dugu ikusten, baina entzun bai kainoikadari emetik ere entzun dugu, beraz hurbiltzen delaren froga argia daukagu, gutxi barru agertuko dira. Gu hemen ari gara ikusten ari zareten bezala, esiaren beste aldean prest dauden askorekin, eta publiko galanta dugu, eta giroa pixkanaka handitzen ari delaren irudia noski. Gaur, bilagun egin ditugu, momentu honetan hemen izketan ari ginela, ez da, Uxu bat alierni, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuek getariarrak izanik gaur berezia zuentzat eguna, zein da gaurko plana getariar batentzat? Gaur goizez lanian izan naiz, baina, arratsaldia gordetanekan hau ikusteko, 4 urtez behin izaten da eta gogoekin hon ikusteko, eta, etorri geha, leku privilegiatu abiatu dugu, eta, aber ze musateatzen den gaur. Hori esango nizuen, ze alako lekua gaur den egun honetan, ez da, hartzea, ez da bat erraza, ez dakitzen bat deborarekin etorri zareten, ze ni egon gara hemen ez da, pixkat lehenago, ordua ikusten ailegatzen ari zela, eta pila bat jende bat zegoen. Ez, gu uste baino pixka berandugu etorri geha, 4 eta 4 den inguruan juntatu geha, eta egia esan nahi gabe, kriston leku aurkitu dugu, oso gusta. Victoria ontzia, momentu gutxi barru ikusiko dugu, minutu batzuk falta direla, zer da getariar batentzat sentimendu bezala, zer sentitzen duzu gaurko egunean? Niretzako momentu hau, antzeslan guztiko parteik politena izatea niretzat, eta egia esan, momentu berezia izatea bintzat, bai, emozionantia izaten da, bai.
Bai. Bigarren kainoika da hau entzun da bukatzeko, ea badakigu, egiten duzuen ekitaldi honetan, ezta, antzezpen honetan, herriko pila bat lagun dituzuela baita ere, honen parte izanik, nola da, ezta, aurpegi ezagunak, hemen herriko jendea, ezta, pertsonai horren barruan, ez, antzezten ikustea? Ilusio handia egiten du egia esan, jende ezagunak parte hartzen ikustea, eta gero hemen laguntzen egoten den jende guztiak ere, kriston meritoa daukala, egia esan, oso. Antolakuntza izugarrizkoa eta baita ere eskerrik asko Getarian egiten duzen honengatik eta gozatu ezazuela, Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hemetik jarraituko dugu eta minutu guztitara Joseba, hemetik agertuko da ez dakit ontzi hori ikusterik badugun, baina behintzak kainoikadak badaude, entzuten ari garata. Ikusi ere Google den talaia honetatik, gure plato honetatik ikusten da ederki, hortxe datorrela Victoria ontzia dagoeneko sartzen ari da, Getariako portuan, eta hori, ohikoa zen Rafa garai batean kainoiak, sirena hotsak eta hori lehorreratzean? Bai, ongi etorri gisa, hemen gaudela azaltzeko, irrintzi bate botatzearen abezela, ezta? Eta ikus eta entzun esaten dugula, utziazu esaten Joseba, moru umoretsuan esaten zuena Sevillako aditu batek, eta bada, usaindu ere, bere garaian usainduko genuela, ze izugarrizko kiratxarekin etorriko ziren. Higienea abordo, etzen bat ere gauza erreza, urgaziarekin garbitzea, en fin, hori, ikusi baino lehen usaindu egiten ziren itxasontziak omentzirela 16. mendeko horiek. Segurazki, gaixotasun franko ere hartuko zen hortxe ikusten duzu ezkerreko alde horretan, hortxe datoz Victoria ontzian eskifaia, hortxe dator guztiak elkarrekin, Juan Sebastián Elkano eta bertze tripulante guztiak, etzen erreixa izanen bizimodu hori ez da, horren bertze denboraz, 3 urte eman zituzten mundu bira horretan, hor itxasontzi horretako lana eta biziraupena bera ere, etzen ahuntzaren gauerdeko ez dula izanen. Itxasontzi horien neurriak besterik ez dago aipatzerik. 25 metro, boroiltzen nahi naiz, 25 metro, bider 8. Horrek zenbat ematen du metro kuadroetan, 200 metro kuadro baino gutxio. Hor sartu itzazu, egunero, astero, hilero, 50 lagun, media gisa. 50 lagun horiek, lan, jan, bizi, lo, euskara ipatu duzula aldeno, kartetan aritu, jolasean, kantan, batek agian irakurketan, momentu goxoak egongo ziren, eta adiskidetasun eta elkartasun asko, baino tensioa ere bai, etzen bat ere erresa izango, Horretuko dugu duela 800 urte hiltzela Juan Sebastián Elkano, itxas gizona, kapitaina, marinela, getariarrik ilustreena, ilustrenetako bat bederen, eta urten 800 urte horiek ospatzeko, inoiz baino antzeslan bereziagoa egiten ari direla, eta 804 urte lehorreratze hori, gertatu zenetik, 100 urte baino gehiago Getarian antzeslana egiten dela, 150 getariarrek baino gehiagok parte hartzen dute, eta gaur gainera guraldi egiazki goxo eta ederrarekin ari gara ospatzen hau, eta hemendi dagoeneko ikusten dugu, gure atzean gure gibelean badatorrela, eta Getariako portuan sartzen ariko dagoentxe bertan, hortxe irudia, gure droneak ematen duena, hau, Veracruz karabela portugesa da, Victoria ontzia ordezkatzen du, jakina badakizu Victoria ontzi hori, bere garrian antxe geldituko zen nonbait, 1400 urte horretan, baina orain, horren ordezko, hauxe, kartzen dute azkeneko aldietan bederen, eta hortxe sartzen ari da poliki, eta zitxura, begira, hau da, lerreginak nekatuta 3 urteko itxas bidaiaren ondotik ez du erraxa behar lehorreratzea modu horretan, ez da, Rafa? Bai, ontzien jatorria ez dugu aipatu. Victoria bera, Ondarruko armadore batena zan. San Antonio, nao nodriza esaten zaiona edo, elikagai eta gauzari gehienan eman guzten, Erandion eraikia. Beste bi, Zainidad eta Concepción, Euskal Ontziolatan eginikoak, naizta Kadizen hartu, eta gero Sevillara eraman, baino Euskal Ontziak. Bakarra zan omen gallegoa, Santiago txikiena, baino 180 espedizioan Euskal Ontzioletan eginiko itxasontziak. Pentsa, horre begibistan gelditzen da ez da ze garrantzia zuen eta teknologia maila.
izugarria da, ezta? Bai. Ea momentu batean entzun dezakegun, ze gure irudia ordu hasier kameraria sartuta Victoria ontzi horretan, eta entzuneko nuke barruan ze giro dagoen, ea dagoen aukerarik pixkat bertako giro hori nolakoa den entzuteko, ea badaukan aukerarik. Victoria ontzia, ze haundia, ze ederra, eta ze errendituta lerreginak 3 urteko mundu biraren ondotik hortxe 18 marinelek osatutako eskifaia, 3 indigena molukar ere, Ozeaniako molukar irletako 3 pertsona etorri ziren beraiekin batera, ez da, Rafa? Bai, ala dirudi, eta gutun artxibotan miatu diren gutunen gatik, ez dezagun pentsa ere ekarri zituztela baituak edo. Ez, enbaixadore gisa, edo enbaixadore gisa, barkatu ingelesa erabiltze horretako, baino scout, baino hitz hobeagorik ez dut ikusten horretako, esploratzaile gisa, etorri omen ziren. Eta bai, aitortza hori ere egin behartzaile, seguro lagunduko zutela 3koteak egundoko, eguneroko lanketan, lan guztietan, eta bar. Eta haien harridura lenguan apatzen nuen bezala, elkarren aurkikuntza hori, ez? Osea, nora eta Sanlúcar de Barrameda batea sartu, ze gertatuko zetanan antzeko giroa eta antzeko zerbait ere, harridura, hiltzate ematen zituzten horiek derrepenten agertu. Oker espaldimanago iluntzean arratsean etorri ziren, eta gau hortan uste dut ilargi eklipseren bat alako zerbait gertatu zala, hoiko konfirmatzeko liteke, baino fantasmagorikoa behartzuen izan. Hortxe Veracruz ontzia eta hortxe 18 tripulantiak eta gero beraiekin etorri ziren 3 lagun horiek ere bai. Aurten lehenbiziko aldiz tripulante gisa emakumezko bat ere bai. Duela 4 urte lehen tripulante emakumea, molukar gisa atera zen, Izaro Lestaio, aurten berriz hor da, 4 urteren burua, baina aurten 2 emakume, aurten Saio Etxeberria izanen da, tripulante moduan egongo den lehenbiziko emakumezkoa, hori ere bada, tradizioa moldatzeko egina da, urteekin, jakin behar da ez da, egunerokotasunera moldatzen eta ze ederra emakumeek ere parte hartzeko aukera izatea, Rafa. Bai, hori egia esan, Getariako herriak, mirestekoa ikusten dut. Osea, eguneratze lanketa, hausnarketa horretan, asmatu indute guztiz, nik ez dut uste inolako inorke kontra edo agertu denik edo, eta aurrera urratxez urratxe ingo dute euren lana, eta zeinek daki durrengo 4 urtetan zertaz pentsatuko duten, zer gehituko zaion, baina gu pozik behintzat Elkano Fundazioen aldetik aurreko mendeurrenen ospakizunean jada bide berri horrei eusterekin. Eta ez ditzagun ahaztu barkatu, Cabo Verden, hilabete eskaz eta erdi lehenago, han geratu baitziren 13, eskifaiako 13 kide, Cabo Verden, azken eskalan, Gero Elkanok, berak, lehendabiziko esan nintzuena, majestate hori, jakintzazu, borobila dela lurra frogatu dugula. Ekarri dugula, ekarri beharreko, espeziak eta ekarri ditugula. Baina, ez itzazu ahaztu, Cabo Verden geratu zaizkizun hor atxilotutako eskifaiakide horiek. Beaz, kapitainona, zentzu guztietan. Arratsaldeko bortzak eta 20 minutu orantxe, zuzenean erigatzaizkizue ETV baten eta ETV 2 onkateetan, Getariatik ari gara, 3 orduko zuzenekoa 11 kamera ekarri ditugu kontakizuna egiteko, 100 urte baino gehiago Getarian antzezlan ikusgarri hau egiten dutela, eta oraintxe da momentua, hortxe ikusten duzu dagoeneko, zuen irudiaren eskuineko aldean, dagoeneko iritsi dela, ailegatu da Getariako portura, itsasontzia, Victoria itsasontzia, eta oraintxe momentu batetik bertzera ja, lur hartuko dute Juan Sebastián Elkanok, hortxe dagoeneko guztiak prestatzen, momentu hori ailegatuko da hoxera, behar bada Getariara unitzen momenturik bereziena edo eta unkigarriena ere bai, ezta? Hemen dugu bazterro batean Pili Manterola gero torriko da gure gana, dagoeneko ja urduri dagoia, kiri bat dantzan ditu, eta unkitut ikusten dugu, segurazki Getariar bezala bertza unitzek ere berdina sintituko dute, ezta? Aipatu dugu Getariako alkateak Aritz Alberdik, hortxe, kanpai hotxak ere bai, hori da ailegatzen ari den seinalea, nioen aipatu duela
Aritz Alberdi Getariako alkateak hau herri antzerki bat dela eta horrela bakarri duela zentzua honek, ezta? Ikuspuntu kritiko batetik begiratu nahi diotela Juan Sebastian Elkanoren figurari, baina aldi berian, lehengoak zer gertatu ziren ikusita, lehengoak oroitu, ikusi, ikasi eta gaur egun moldatzen ere jakin behar dugula, ezta? Eta aipatu bezala moldatze horretan, urten saioa Etxeberria, lehen tripulante emakumezkoa, 2022an lehen emakumea sartu zen Molukar moduan, Izarole estaio, eta urten saioa Etxeberria, dagoeneko bi emakume, tripulazio horren, eskifaia horren parte dira. Goazen LDR-en gana, dagoeneko ikusiko duzu LDR, zuere hasi altzara urduritzen, hain hurbil ikusita, itsasontzia LDR? Izugarria da, momentu honetan itsasontzia bizkarrez izatea eta ikusten ari zareten irudia paregabean oski. Momentu honetan musika bandare ere zain daukagu gurekin batera eta baitare ontzia hemen pixkanaga lotzen ari direla portura eta geldi dagoenean ikusiko ditugu 21 tripulazio guztia jeisten Elkanora ikusiko dugu eta ikusten ari zareten bezala beste atzekaldean, musika bandaren atzekaldean ere instituzio eta udaletxe eta foru aldundiko hainbeste pertsonara ikusten ditugu, hortxe banderak ere dituztela, Getariako bandera hor zuri hori, ikusten ari zareten zuri hori daukagula, eta minutu batzuetan hasiko dira jeisten, hemen ere ikusten ari zareten irudi honetan, kosta egiten dela, ez dakit, itsasontzi handi hau lotzea, eta irudia ere ederra dugu, Getariako hainbeste herrikide, baitare aktore lanetan, eta ari dira, paperean sartuta, eta oraintxe bertan, urrengo minutuetan, izango dugun antzezpen eta ekitaldi honi, pertsona emateko. Beraz, Joseba, dena prest, eta gutxi barru hasiko dira jaisten. 150 getariar baino gehiago gaur antzezlan honetan parte hartzen, eta hortxe zain esperoan ziren Getariako musika bandakoak, gerora Elizan ere entzunen dugu, Getariako abesbatza, abeslariak, dantzariak eta Getariako kultur munduko nik uste dendenak gaur lehorreratze honetan parte hartzen ari direla modu baten edo bertzean, eta hortxe, dagoeneko lotu dute itsasontzia eta momentu batetik bertzera ailegatuko da momentua. 4 urtean behin ospatzen dute Getarian Elkanoren lehorreratzea. Aurtengoa 800. urte hurrena Juan Sebastian Elkano hiltzenetik 1426. urtean, atzoko egunez, abuztuaren 6an hiltzen, eta gainera, bere gorpua antxe gelditu zen, ez da, Rafa, itxasoan botata. Ozeano barean, bai, naiz eta jende askok badaki eta Getariako San Salvadore Elizara juten dira bisitan, hor badago zenotafio bat izenekoa, hilarria, baina gorpuri gabeko hilarria. Eta horren oroimenez egintzen duela 526 urte okerzpalimanago. Berez lehenengo monumentua eta aitortza, petreoa, arrizkoa, solidoa horrelakoa da. Geroztik etorreko zen, 4. mendeurrenean, hemen gure ondoan daukagun monumento ederreta hundi hori. Hortxe ailegatu da Juan Sebastian Elkano Getariko portura, hauxe da momentua lehenenbiziko pausuak ematen ari da, entzun dezagun eta ikustagun momentu berezi hau.
Guk gaurko Getariatik munduaren aniztasuna aldarrikatu nahi dugu. Antzezpenaren lehen zati honetan, eskifaiak espedizioan kasandako gogortasuna irudikatuko da. Elcano y los miembros de su tripulación ya han desembarcado. Y ahora veréis una de las novedades introducidas en el anterior desembarco. Ailegatu dira Elkano eta bere eskifaiakideak Getariako portura, jakin badakizue, Kadizetik abiatu zela eta Kadizera itzuli zera berriz 3 urteren buruan munduari buelta eman ondoren, hainbat izan ziren abiatu ziren marinelak, baino 18 bakarrik ailegatu ziren. Juan Sebastián Elkano Getariarra eta Bertze 17 gehi 3 indigena ere. Molukar irletako 3 pertsona ekarri zituzten eta mundua borobila zela erakutsi ahal izan zuten modu horretan. Elkano izan zen munduari bira osoa eman zion lehenengo itsas gizona 3 urte behar izan zituzten horretarako. Lehorreratzea 1822ko irailaren 6an gertatu zen Sanlúcar de Barramedan Kadizen. 2 egun beranduago Sevillara, atxetik abiatu zen hasieran, 229 gizon abiatu ziren, 5 itsasontzi, baino ailegatu ez Magallanesen gidaritzapen abiatu ziren, baino Magallanes Filipinetako borroka batean hiltzen eta Elkanok hartu zuen kapitain ardura eta bidaia bukatzea itsasontzi batek eta 18 marinelek lortu zuten. Aipatu bezala 3 indigena Molukar, Ozeaniako Molukar irletako 3 pertsonarekin batera. Eta hortxe dagoeneko ikusten duzu irudia guztiak Getariako portuan daudela. Eta dagoeneko itsasontzia bertan utziko dute eta hortxe abiatuko dira poliki-poliki Getariako Elizara, kalez kale, karrikaz karrika igoko dira eta Elizan ongi etorria eginen diete, berehala entzungo ditugu Getariako abesbatza, entzungo dugu korrontzi musika taldea eta hortxe Getariako udal musika bandako kideak ere haien musika doinuen laguntzaz eginen dute ibilbidea eskifaiak kide guztiek eta hortxe. Arratsaldeko 8:30 diren honetan, zuzenean ari gara ematen, aurten, 4 urtean behin egiten den Getariako antzezlan ederrau. Rafa, bukatzeko zurekin, zer nabarmenduko zenuke? Ze ideiarekin geratu behar gara, Juan Sebastián Elkanori buruz, bere inguruan? Bueno, batetik lokalean Getaiko herri baten ikusi dugun moduan bizipen sakonaren isla badala, adierazpen bihotzetik datorren zerbait badala, emozioz beterikoa. Eta hori, bueno, behondeiola Getaiako herriari, hori behin. Eta Euskaldun gisa, jakin dezagun historioa aztertzen, bere alde, gazigozoekin, azterketa kritikoa, zalantzari gabe, presentismorik egin gabe, ez dezagun lehengokoa juzgatu gaurkoan arituko balira bezala, baizik eta finka dezagun azkenean, ipar haize horratza bagizun, esaten zaion brujulari, gaurkotasunean eta ez hainbesten iraganean egin diguten hoietan, errepikatzen nahi naiz, baino gure arazoei eta erronkak horrei begira eta hoien konponketan jardun. Eta historia aztertu, hausnarketa, gogoa eta egin, eta aldela ere, ze balentria eta egitandia aipatu ditut hasieran, mirestu. Ze azken finean ikusten dituzun horiek ez dira esan bezala konkistatzaile ez da egite garaile batzuk, baizik eta benetan izugarrizko egitaundi bat eta balentria egin dutenak. Azken etapa bat egin zuten Cabo Verdera iritsi baino lehen, Timorretik 27.000 kilometro eginda. Lehorreratu gabe. Berriro esango dut, 27.000 kilometro eginda, itsasontzitik atera gabe. Joan daitezen ikusentzuleak mapamundi batera, ikus dezaten nun dagoen Timor, nun dagoen Cabo Verde, euren artean ikusiko dute ekaitzen, Ipar Afrikako hegoaldean ekaitzen lurmuturra, eta pentsa dezaten zertzan Victoria ontzi horretan Elkano eta eskifaia hori bezala hor hilabetetan, 5 hilabetetan jardutea.
Rafa Zulaika, historialaria, Elkano Fondiazeko kidea, plazerra handia gurekin izatea, eskerrik asko, kontatu dizkiguzun hain gauza interesgarrigatik, ondo segi. Eskerrak zuei. Kalera goaz berriz ere, hortxe dugu, ez dakit dagoeneko ikusten ari ote den, eskifaia badatorrela, Mikel Etxarri, arratsaldeon! Bai, hemen badatoz, berehala pasako ja aldapa honetatik gora, eta gu hemen Anerekin gaude, Ane getaiarra da, bere anaia itxasontzi barruan da hola esan digu, Ane, unkituta. Kaixo arratsaldeon, bai, hemen emozionauta gaude, hau beraitateatzea markoan, aguantxe datoz, eta desiatzen ikusteko. Ze getaiar bezala nola bizitzaitu zuen egun hauek, gaurko eguna berezia izatea? Bai, berezia izatea, emozio handiz bizitze dugu baiet, zure gustatzen zaizu egun hau. Bai. Egundanak. Egundanak, festetako danak, baina ure bai. Konta guzen, nola izatea eguna zite, zo goizetik hango barte gaur? Bueno, azkenean goizean danak, baiek preparatzea, eta danak lehenotik otortzeko honea leku hartzea. Eta itxei, danak etorri zai. Oain hemendik pasa, eta gero, ez tekita faio espezialik anite zuen, berezia. Momentuz ez bintzatan nahi ikusi, berekin argazki bat atea, eta goxatu, familia giroan. Hementxe izango da, hemen jarraituko dugu Eliza honen inguruan, eta berehala hemendikan kenduko gaze badatoztila hemen irudikapen hau Eliza aldapatik gora. Etxarri, ez diezaiegun trabarik egin antzezlanei, hau mesedez, Getariko udalarekin elkarlanean egiten ari gara, EITB eta Getareko udala, eta elkarlan honetan ez dugu inorri trabarik egin nahi, errespetu osoz ari gara, hau telebistan ematen, Euskal Herrian eta mundu zabalean ari gara seinalea ematen, ETB baten eta ETB bi on kateen bidez, eta elkarlan hau izan da dela guztientzat ederra eta gustagarria. Joan zaigu Rafa Zulaika historialaria eta Bertze Getariar ilustre bat gonbidatu dugu. Pili Manterola, arratsaldeon. Ze pozazu hemen egotea Bertze bizkabiek Getarian. Egun gabi baino gehiagotan, irri pixkat egin dugu, Iribarri Atetxaren kanpoko aldean zu eta biok, zer moduz, Pili? Oso ondo, momentuko urduritasun honekin, baina, badi jo horre eta gana perfecta da ateatzen, osake ondo, gustora. Zer da Getariar batentzat, gaurko eguna, zu nola bizi duzu, Pili? Bizidet, gaur da momentu, uste dut gaur etxetik kanpoan haun lehen da biziko aldiz, ezautzen da, momentu ontak, gero jungo naiz bertara, ez? Gaur goizian felizidadia zan ikustia, antolaketan zenbat gazte danak erabateko lanakin, besteei galdetzen zuzun norbeitei, esaten ziazun, nik egon berdet, prensa laguntzen, beste, danak zer egin bat bazeukaten eza, eta horrek erakusten du, Elkano, izan danakin, baina guk egiten dugun hau, 4 urtean behin, aurre jarraituko dula. Herritik sortua, herriarentzat egina, eta zenbat parte hartzea handia, ez da? Eta belaunaldi oso zabala, eta orduan beraz, pixkatako bagabe. Hortza izatetik ikusten irudiren zuen bazter batean, Mikel Larrañaga da aurten lehenbiziko aldiz, Elkanoren papera gorpuzten duena, Inigo Isasti izan da azken bortz aldietan Elkanoren rol hori jokatu duena, eta aurten lehenbiziko aldiz, Mikel Larrañagak hartu du. Atzo ginen berekin solasen eta kontatu zigun urduri zela, hori bai ez zuela 2 aldiz pentsatu, baiezkoa ematerakoan, eta berehala animatu zela, eta aurten bakarrik ez, hemendik 4 urtera eta hemendik 8 ere, behintzat 8 urteko konpromiso hartzen dute behin antzezlanean sartzen direnek. Zuk ezagutuko duzu, penatzen dute Mikel Larrañaga? Bai, ezagutzenet eta gaurko egunez, plazerra izan da, behakin hona izitzeiten, zergatik gure etxean bazkaltzen duelako, 11 ginazin ginen, baina azkenean bazkari batea bihurtu da, eta galdetu diot, Elkano bakoitzak ematen dio bere ikutua, ez da? Eta esan diot, zu zertzea lurrei musu emango diona, eta esan dit, hori geho ikusiko zu. Eta apostu bat inber bani manuke, usted, ez. Eta ez dio eman, o bai? Ez dio eman, guk ez du ikusi bederen. Ez, bale, apostu ez dut egin, baina esango nuke ez ez du egin. Aipatu diguzu Iribarri Atetxea, zure jatetxea, aski jatetxe ona, Pili, urtea uniz dire, bertan ematen diozuela jaten, erranduzu, gosariakin hasi eta gaur egun, bazkariare bihurtu da, ez da gaur tripulazio eskifaiko kide guztiak, Iribarren jaten dute. Bai, nik uste, beti dari gala, urteak guke asko ditugu jatetxe bezala, eta ni behin beti, eta atzea behitutare, oiturak alaxen dia, ez da. Lehen ezaten daunean amaiketakoa, amaiketakoa zan pixkat gehiago, baina
gaur egun ja ondo bazkalduta bialtzen ditugu, ez? Aldatu india pixkatu iturak. Zer ematen diozue, bazkaltzeko? Bueno, igual parre pixkatu ingo zu, baina, bueno, arritu ingo zeaz esan Arrainik ez? Arrainik ez. Bueno, arraizopa ona, bai. Arraizopa ona, oso da, eta gaine, zorion duet behin da bitan, zan dut oso ona. Eta gero hasi ginen, arkumia egiten, arkumia errea, ez da, barrian, horrela. Eta orduan, beak lehen da bizi, arritu intzian, getaiak igual ez dakelako jatetxe baten igual hainbeste ohitura horretako, baina gain gustora jan zuen, da guan ez duen nahi aldatzia. Torren, pentsatzen dugu, etorri diala itxasotikan, arrai asko janda, beraz guk arraizopa, eta gero arkumia. Ederra, bueno, hortxe ginen ikusten poliki badoa zela, Getariako Salvatore Elizaruntz, kale horiek zuetzat aski ezagunak, hortxe iribarretutzen ondoa da hori. Ja lortu dezakegun pixkar entzutea. Kaleko giro hori, ja jendearen txalo edo eta beraien arnaz hotxoiek nolakoa diren. Entzun dezakegun ze temperatura den momentu honetan Getariako herriak. Bitxia da giroa, txalo batzuk entzun ditugu Pili, baina badu solemnidade puntu bat ere, haupa Getaria batzuk bitxia da, ezta? Hor datoz, nekatuta, datoz lerreginak, oso modu zarpailean, animoak bai, baina apuru puntu hori ere bai, ezta? Bai, baina isiltasuna beti hola izan da, eta gero abesti hau entzutia asko gustatzen zaigu. Ze abesti da, Pili? Bueno, ez dakit nola dan, justu ez dakit zein dan, erriten goziet igual, baina hau entzuten dugu bakoitzak Getari hartuta dakaguk abesti hau. Ze leku da hori berexia da, ezta? Portal hori, ezta? Hori da, bai, ertera hori da, arkupia, bai. Gehienetan gero, urrengo egunean, aldizkaritan, periodikoan dertentzen dan, imagina izaten da, bai. Zuzer sentitzen duzu, hauek ikusten dituzularik hor, badoa zela eta modu horretan ailegatu direla? Sentitzen duzu, badatoz, listo, 4 urte pasadia, berriz hemen, eta gero goizian beakin egon da, eta ze papela ze ondo egiten nahi dian, pentsatu horten desente diala berriak, baina ikasi dute, eta gaur goizien izan di azkeneko preparaketak, eta badatoz, behira nola ze ondo dian sartzen, barrura. Poliki, Salvatore deuna abesbatza, Getariako herriko abesbatza da, eta, aipatu bezala dagoeneko kantu batzuk aditzen ari gara, eta berehala saio eskeniko dute, 38 lagunek osatzen dute Getariako abesbatza, eta Lehorreatzaren antzezpenean parte hartzen dute. Eskifaikideak portura ailegatu eta elizara sartzen direnean, garai hartako jantziekin antzezten den momentu berezi horretan abesbatzak kantu bidez egiten dio ongi etorria, eta antzezpenaren bidez eskerrak ematen dizkiote Antiguako Amari espediziotik onik itzuli izanagatik. Ekitaldi hori, akabatzen denean, tripulanteak sakristiara sartuko dira, galazko
jantziak jantziko dituzte, eta bien bitartean, Elizan bildutako ikusleek emanaldi beresi batez gozatzeko aukera izanen dute, berehala ikusiko dugu, aurten, emanaldi hori Korrontzi taldearen eskutik izanen da, Agus Baranderen, da bere taldekidek eskainiko dute kontzertu txiki hori, emanaldia hor, Elizan bertan, eta ekin baterariko dira, 8 oinatiko dantzari, eta Getariako dantztaldeko bertze 12 dantzari, eta apuntatu hogiz, gaur gaubean, Korrontzi taldeak Getarian emanaldiare eskainiko du, Getariako frontoian izanen da gaubean. Momentuz behintzat, hortxe, daude, Pili, dagoneko Elizara sartzen, Eskifaiekidea guztiak. Hori, badi joazte barrura, eta bueno, ez dakit nola dan polita, guretzako unkigarria da, ez? Eta pentsatu, bizitza guztien ikusi detela zati hau, ez? Sartzen, eta gero guan ertentzekoare dotoria izango da, jende asko hartuko du parte, garai batia baino gero, leheno izaten zian 5 kontinentekoak pertsona bat bakoitzeko, baina guan jetxiko dira familiak beraien bila, ezta? Eta, klaro, ikusten dezunean, eta guk alkar danak ezagutzen ditugunean, ikusteko beste modua da, ezta? Hortxe, Getaria, zuen herria, egiazki herri ederra da zuena, 2810 biztanle inguruko herria, hortxe, Gipuzkoako kostan dugu. Euskal Herriko herririk politena izan daiteke Getaria? Hombre, politenetako bat seguruenik bai. Bisitatuenetako bat bai. Hori seguru. Hori seguru. Hortxe, arratsaldeko 6ak 20 gutxi orantxe, zuzenean ari gatzaizkizue Getariatik, eta hortxe, Elkanoren lehorreratzea ikusten ari gara. Dagoeneko Eskifaiakideak Getariako Elizan sartzen ari dira, eta orain aipatu bezala Getariako abesbatzaren txanda izanen da, gero dantzariak ere ikusiko ditugu, Korrontzen emanaldia ere bai, eta aipatu dugu Mikel Arrañaga dela aurten Elkano gorpuzten duena, baina aipatu behar da baita ere, Saioa Etxeberria lehen tripulante emakumezkoa, hori ere berezia, ez da? Dagoeneko poliki emakumeak ere parte dira antzeslan honetan, Pili. Bueno, aurten hori erabaki da, eta aldaketa dijoazte, eta gure horta moldatu bergea, ez? Baina nik emakume bezala baitaren ahetezan, guk lehorreratzean emakume bezala eukideu papel oso ona eta oso importantia. Izaten zan, 5 aukeratzen zituen, 5 ez 7 guztira. 5 kontinente bezala, eta gero 2 Carlos Quinton lekura juten genean, ane 2 emakume, ez da? Orduan, pentsatu, bauan gauzak aldatzen, da moldatuko gea, baina emakumeak desembarkoko garaian, eukidu karroza eta kategoriko tokila. Lehengo urteo, azkeneko aldia, dola 4 urte, lehenbiziko aldiz, Izaro Lestaio izan zen, Molukar moduan emakumezkoa, horre itxasontziara etorri zena, urte Saio Etxeberria izan da, lehenengo emakumea Eskifaia kide izan dena, dagoeneko 2 emakume behintzat, ailegatu dira itxasontzen Getariako portura. Hori, bai. Gero, badakizu Molukatarrak ez dira sartzen Elizan, hor behian gelditzen dira, bai. Ez zialako kristianuak, zaten zen, bai. Hortxe irudia, entzuten ari gara, Getariko apaiza nola izena du, hemengo apaizak? Hemengo apaizak, ez da ditu, nola izena, atzo nintzen berekin. Ez ez dakagu bat bakarraia herrian konpartitu egiten deu. Eta atzo nintzen berekin 11etako bat egizuelako Elizondo. Hori Euskal Herrian herri desentetan gertatzen da apaizak konpartitzearena. Hortxe, ailegatu dira guztiak, eta hortxe ikusten genituen, poliki leku hartzen, orain epatu bezala sakristian sartuko dira, arropa aldatuko dute, eta arropa aldaketa horretan jostunek ze lana egiten duten, Pili, zenbat emakume aritzen diren aintzeineko hilabeteetan arropa prestatzen, egokitzen, azkeneko aldiko hartu, moldatu, josi, gora, bera, izugarria da. Hori da, eta azken urte hobetan batipat, zerratik jendeak gehitu indalako, ja ez dalako geisten pertsona bat bakarregan kontinentetekan, oan familia jetxiko dira, umiak, danetikan, edade guztitakoak dakau aukera zerrenda batien apuntatzeko, eta orduan hor erropa asko gehitu da. Eta taldian, talde polit bat osatu dute, eta hor txen tope lanian. Zozketa horretan, jendea unitzek parte hartzen du, eta gutxi bat zuri tokatzen zaie. Hori da, bai, baina ja aukera zabala da, Gehien bat, apuntatzeko aukera nahiko jadanak nik usten den lortzen dutela. Da gehien bat zein ilotzen den karroza, eta orduan karroza ilotzeko da bat. Izaleike, gaur egun, gizonezkoa, emakumezkoa ere bai, eta edadiai, eta etzaio altura eta gauzoienak ez dira neurtzen. Aukeratua be izango da. Guazen Elizara, Salvatore Elizaren barnera, eta entzun dezagun momentu honetan ze giro arnasten den hor, Eskifaiakide guztiak hor aldaren aintzinean direlarik.
Azte irudia, Pili? Hortxe Elizaren aintzineko alde horretan, hor daude eskifaiakide guztiak, Juan Sebastián Elkano, aurte Mikel Larrañagak gorpuzten duena, bi semalabaren aita da Mikel, eta aitortu zigun, atzo, urduri zegoela gaurko, eta gogoz hartu zuela Elkano izatearen testigu hori, eta zu gaur goizan berekin egontzara, eta hori oraindik ere bazuen, ezta? Barruko txiremen eta dantza hori. Bai, baina gero baita ere pausatuan gauz hori ere bai transmititzen zuen, Bai, porque berak hartu behar ditu, bai, mailan arduradun bezala noiz altza, noiz iseri, eta ondo, bere papelian oso ondo, Nik eskatu diot geho, aizu nik urtero egiten dan bakoitzean, tripulazioakin argazki bat ateatzen dut, Eta esan bai noski, baita gurekin, Eta atea behu eta badaskat, hori da bai. Aritu gara Pili Jostunei buruz zelana handia egiten duten, goazen hor Elizaren kanpoko alde horretara, Mikel Etxarri, Jostun batekin dagoelako. Mikel, arratsaldeon, konta eguzu ezagutu nahi dugu zelan egiten duten Jostunek gaurko egunerako. Bai, gaurko eguneko gauzik garrantzitsuenetariko bat jantziak izatea, eta gu ontxe Elenakin gaude, Elenak parte hartu du jantzi horiek prestatzen. Konta eguzu, nola izatean prozesua, Elena? Bueno, nik lehenengo aldiz gudoela laburte, orduan parte hartu nun, orduan bai eskatu zuten herriko, jostentzekin edo jostunazian bolondrezak, eta, bandala laburte aldaketan diontzan, eta orduan erropa guztiak berriak intzian. Tripulanteanak eta lehen dizaudenak mantendu zian, baina nola kontinenteak eta familiak eta askoze arropa gehiago bertzean, gehienak berriak intzian. Eta urten, aprobetxatu dira aurretik eina zauden haiek, eta india egokitu, eta bato beste berriakin ere bai, beharran arabera. Konta eguzu, bolondrezak zeate? Bai, herriko jendea eta bolondrezak. Deialdia egiten dute, josten dakinak eta prest dagona azaltzeko, eta guztiz voluntaria da, orduan egunero batzuk, beste batzuk gaztian behin, aldanian bai, eta hori. Eta zenbat bizilagun elkartzen zeate hor josten? Aurten, aurreko, guandala urte baino, jende gehiago elkartu egia esan, dola lau urte ledeia ere intzan, eta batzuk saldu ginen, eta jendeak ikusi du igual lan politia dela, eta urten jende gehiago elkartu geha, eta lana harinagoa izan da. Eta zenbat denboaz? Igual, egunero ez ginen dano juten, orduan, 25, 30, zein egune, eta 25, igual bai. Eta dena prest gaurko egunako? Bai. Eta gero batzuk egon dira, lan handiagoa egiten, begiratzen, garai hartan nolako arropa eramaten zian, eta orduan, hori dana antolatzen. Orduan haiek pixka bat lan hori induen, lanketa hori nola hain arropak, eta gero beste josi. Eta ez dakit badagon urduritasun puntu bat dana ondo ateatzeko gaurko egunen? Hombre, orokorrian, jostuna izan edo ez, beti nahi dezu dana ondo ateratzia eta politia galditzia. Hementxe jarraituko deu, orantxe ja badatozti hemen kontinenten konpartxak, eta horregatik moitu behar izan geha, berehala hemen izango ga dagoen giroa kontatzen baita ere. Eskerra unitz, Mikel Etxarri eta egin lekua kontinenten konpartsa horretako karroza eta orga horiei, guk ez dugu inor oztopatu nahi, etorri gara EITB-tik gaur, ekarri ditugu 11 kamera guztia 3 orduko erretransmisioan zuei kontatzeko, baina jakina ez dugu inolako estropozurik egin nahi, eta ez dugu inor baldintzatu nahi, egin dadila egin beharrekoa hemen, eta getariarrek eta udalak elkarlanean hartu dezaten gure parte hartzea ere. Hortxe, poliki prestatzen, hau ere berezia da hor gau ez da, Pili? Hau oso, bitu jatetxe hortzen dakat, eta hau da oso punto osona. Eta bat oso gelditzen dalako dana gertu, karroza etortzen danean, momento ona, nerviosismo ez baino hortxe momento oso importantia, eta gero urretik ikusten dituzu, bertako erreginak eta familiak. Eta ordan, aukera ematen du erropak eta tanak gertutik ikusteko. Getariako abes batzako kideak hasi dira kantuan, entzun dezagun haien ahotsaren eztia.
abiatzen ari da kontinenteen desfilea Pili, eta hortxe ikusten dugu lehenbizikoa, hoiek nongoak ote dira? Ez que ez da oso, ikusten pixka zinuna ikusten dut. Mendik ez dugu setonetatik pantalla berexiko ikusten, baina hor lehenbizikoak badatuz, ezta? Bai. 5 kontinente, Europa, Afrika, Amerika, Asia eta Ozeaniako pertsonaiak ikusiko ditugu berehala, bakoitza bere jantzi, musika eta nortasunarekin. Azken urteotan egitako ikerketa historikoari esker, kontinentetako jantziak eta pertsonaiak berritu egin dira, garai hartako errealitate historikoa ahalik eta modu fidagarrienean erakusteko. Gaur egun pasarte hau da ikuslen artean arrakasta handia duen momentuetako bat, Pili. Bai, hala da, pentsatu, ja, leheno bat zanean, hortxe erote ginean ikusten, ez da? Baina guan aukera ematen du batez bestia, eta danak ikusi nahi ditugu, eta badakit bakoitzak soineku jazkera desberdina makila, eta dana nahi dezu ikusi, urduritasuna da, goiti bera behitzen dugu, eta detaile guztiak atea, ez? Detaile asko da maskilako, bai. Jendeak txalo artean, eta pozez hartzen ditu, ez da? Bai, txalo bai, baina eskandalo asko igabe, Eskandalo asko igabe, hori da, bai. Hor, solemnidade puntu hori mantentzen duzu, Bai. Eta hori adibidez, Espoan, 82an, juntzian Sevillara. Hau beha intzan Sevillan, eta lenguan batek esaten zian, erregina izan zanak esaten zian. Pili, ara junginan, eta guk hemen papela da aurre behitu, eta zerio, ez saludatzen da horrela karroza gainean, ez da? Eta orduan, han esaten zen, berak ez ozazon, berak eno zerrien, nanta esaten zen, eta beak esaten zen, abek ez dakit papel hori dala. Eta ez zituzten gustoko bezala oso antipatika zen gauza, ez? Eta hemen hori da, hemen solemnidadia, isiltasuna, seriotasuna ematen zaio. Hortxe ikusten duzue, kontinenteen desfilea hasi dela, eta zuk aipatzen zenuen, txalao zaparrada izugarririk ez, baina jendeak, eskuzarta batzuk goxo xamar, baina ematen dizkie familiei, aipatu bezala, garai batean kontinente bakoitza ordezkatzeko pertsona bakarra izaten zen, orain ja, familia osoak hartzen dira, eta gainera, horietako haunitz getariarra dira, bertakoak. Bai, danak, izan berdu, getariarra izan berdu, eta bestela lotura batu beste, eta honea eskonduta da hona, eta bai. Hori da, erroldatuta pentsatzen dut dana daudela, Ederrak kulturan iztasun hori, hango gete hemengoak, ez da, denak getaiarrak. Bai, eta hori da, eta aukera emateko, edade desberdinetako pertsonaiak azaltzen dira, eta, aukera zabaldu inda, ez da. Bestela zu, nire garaian pentsatu zazu, danak desiatzen duten ginean, aukeratuko duten haute erregina izateko, ez? Hori zan, aukera oso... bost bakarrian aukeratzen zian. Carlos V eta Carlosakoak. Hortxe ari gara Eliza ospakizun hori entzuten, aipatu bezala oraintxe bertan, Salvatore Deuna abesbatza, Getariako herriko abesbatza entzun berri dugu, 38 lagunek, abeslarik osatzen dute abesbatza hori, eta ikusten dute irudian, hor daudela eskifaia kide guztiak, poliki oraindik ere, 3 urteko itxas bidaien ondotik, alako zarpail modu horretan ailegatu dira, baina berehala sartuko dira, sakristian aldatuko dira, Helenak eta gainontzeko emakume voluntario guztiek egindako lan izugarri horren ondotik, eta goazen Mikel Etxarriren gana, arratsaldeon berriz ere Mikel, konta iguzu non zabiltza, norekin zaude? Ez dugu Mikel entzuteko aukerarik, geroxago itzuliko gara berriz ere, hortxe jendea ez, ari delako, begira erreparoan eta konten gainera, kontinenten desfile horri begira. Aipatzen zenidan, gaur egunak getariar guztiak, denarila getariarrak partatzen dutenak, eta badela pixkat nortasun kontu bat, ez da? Hau ez da, antzez lana bakarrik bada herriaren sena pizten duen zerbait, Pili. Ondo antolatzeko badaude baitare, beste batzuk txalekuak. Ez gaileko aurrik usitut, txaleko propio egin dituela. Ez dala, gaine beltzez dihoazte, txalekua oso dotoria, dotorez zila emateko baitare eventuai, ez? Seriotasun hortan ez gorrilla eta ez naranja eta horrela baizikan nabarmentzen dira, baina beltza eta oso asko gustatu za detalia. Hortxe doaz poliki-poliki, sakristiara sartzen ari dira poliki-poliki eskifaiak ideak, aldatuko dira arropa, eta geroiak kaleratuko dira berriz ere. Goazen Mikel Etxarriren gana, oraingoan entzuteko aukera dugagun. Mikel, arratsaldeon!
Arratsaldeon, hemen Mari Carmen eta Maiterekin gaude getaiarrak, oso getaiarrak dela esan digu, Oso getaiarra. Eta gaurko eguna nola bizitzen zue? Bueno, emozio handiakin, 4 urtero bizitzen dugu hau, eta, iritzi ezberdinak daude, denak errespetabliak, eta, emozionalki txikitatik hau erakutsi digute, hau ikusi dugu, eta emozio handiz bizitzen dugu, iritziak aparte. Eta, konta eguzu nola izatea gaurko guna hemen bazkaltzen ibili izate, txoko hartu ezue? Oso txoko erra, gire ezpitan gaineze, oso menu ederra. Txibiz de getaria. Eta geho arroz kaldoso de bogavante, getaiko bogavanteakin. Oso ona dana, eta hemen oso gustora gaude, oso leku privilegiatua. Eliza, Albon? Bai, Alboan. Ikusten dugu betik datorrena, gero hemendik ateako dia, eta goitik datorrena ere, bai. Eta baldakazue, zeniden bat, olagunen bat, itxasontzi barrenen? Bueno, ez que danokea ezagunak. Lehenoko urteetan, oan ja ez. Baina danokea... Anaia eukiet itxasuan. Baina danokea ezagunak, herri txikia da, eta ez bada bezino, da lengusua eta bestela alaben mutila. Hemen herri guztia implikatzea? Herri guztia. Eta hori, meritua ematia dao, guztionek eskatzen duen organizazio guztiari nola herri guztiak laguntzen duen borondatez, eta hori da importantiena. Oain hemen antzeslanen zegatzen zego, haidea etortzen kontinentik pixkanaka, ze espero dugu hain? Bueno, gero atearako dia barrutik, parroki barrutik ateako dia beak, protagonistak, aldatuta, eta gero goraka da jokue, eta, hori da. Eta zuen egunak nola luzatu berdu zer da zuen gero arratzalde niteko? Bueno, pixkat herrian egon, eta hor disfrutau. Itorik bat hartu eta segi martxa. Hau da hemen dagoen giroa, getaiar asko baitare kanpotar asko hemen ja itxaroten Elkano eta tripulazioa Elizatik ateratzeko eta kontinekin ja hemen kale nagusitik ora igotzeko. Gaur jendea unitz, ez bakarrik getaiarrak, Gipuzkoako txoko aunitztatik etorritakoak Euskal Herritik eta mundutik ere bai, pili gaur frantsesa eta ingelesa hemen erruz aditu dugu. Hori da, hala da, eta geoketena gustatu zaten da, basket etorre dira batzuk eta ez zerretzakien, eta esan dut aizue, zabeste lekuik aproposenean, maila eukidezu azkenengo momentuan ba ere, eta zuk ezak ez ze suerte da kasuen baitare, beste batzuk ez duena lortu. Ari gara getariko lehorreratzea, Elkanoren lehorreratzea zuei erakusten, momentuz geldialdi txiki bat egin behar dugu, berehala jarraituko dugu, gaurko antzeslan ederronekin minutu gutxi batzuk eta segitan gara bueltan, oraintxe arte. Aparte no Sí, pero a ellos yo le veo mejor de aquí, de la calle. En la calle a subir, bajar abajo. Cuando sitúan aquí ya no es ni medio vuelto. Todo el mundo hará lo mismo. Ya se cayó. Yo te digo que, mira, ha sido salir del barco, cuando se han tirado del puerto, y ha empezado a acudir gente ya de esa calle, de la otra, se ha empezado a ver que es todo vacío. Todo aquí todo vacío. Ya ha sido salir de la rampa y ya todo el mundo aquí. Es raro lo del jardín, que no dejen ahí. Ya han solido estar ahí gente,
pensé que habría que al bajar las secretas, como si otra vez antes sé que vino alguien de gobierno en representación, vino alguien. Y al bajar la secreta pensé que... Seguro habría venido alguien. Alguien de gobierno. Sí, me dijeron que había niños con mochilas. Llevaban niños con mochilas. ¿Así? Aquí, delante. Ah, no, detrás. Arratsaldeko 6 minutu dira, zuzenean ari gara Getariatik, kontinenteen desfilearen irudiak horietxek, Afrikako familia, hortxe karriketan bera zijoana, eta bumentxago, eta laia zoragarrenetan, Pili Manterola eta biok, Pili, ederra da bizta mengoa, Getariako ondartza, portua, dena ikusten dugu den tokionetatik. Osola da bizta, baina haizu, badaka nire, desentean neretikan jartzen, zerratikan punto honenian egongo nintzake baita, baina, bueno, eskerrak eman, zuei aukeratu izana, esplikazio hauek emateko ere bai. Eskerrik asko, Pili, gurekin izateagatik, eta gure kontakizun honen parte izateagatik, bueno, goazen berriz ere kalera, ze kontinenten desfile hau berezia da, aurreratu guztu pixago izan gertatuko den, dagoeneko poliki kontinente bakoitzeko familiak ari dira arrimatzen Elizatarira, eta gero zer gertatuko da. Bai, familia hauek ez dira sartzen Elizan, hortzen gelditzen dira, eta orduan, momentu honetan, elizkizuna bukatu ala, sakristira sartu, eta tripulazioa aldatu iten da erropez. Orduan, hor koordinatuta hon berda, gero ertentzen danean, elkano listo oteko. Beraz, jetxi du hor karroza, eta izoko dia karrozara, bakoitzetikan aukeratu izan da, zea bat, pertsona. Eta orduan, izotzen dianean gora, elkano izoko da, eta beraien aurrian jarriko da. Eta orduan, suabe, beti gora kale nagusian. Inguratuta bai aurretik eta atzetikan, tripulanteak terziopelozko trajea jantzita, dotore, hori da. Eta beraien atzetikan, beste familiak, hori da. Oraintxe ikusiko dugu hori guztia, ze kontatzea ez da aski bizi nahi dugu, eta ikusi nahi dugu berera izanen da. Goazen guan berriz kalera. Eleder Iglesias, arratsaldeo, non zaude, norekin zaude? Konta iguzu. Bai, Joseba, momentu honetan ari gara kale nagusian. Hemen pilatuta mundu guztia ari da Elizako atera begira, ea Elizan zer gertatzen ari den, gu antolakuntzako kideekin ari gara gaur lan izugarri egiten ari direla, hementxe alboan daukagula Begoña, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, hemen pila bat lana egiten ari zarete gaurkoan, ez da erresa, hainbeste pertsona ez da, gora eta bera ibiltzea, nola hartzen ari zarete gaurko, hain importantea den lan hau. Aldan pazientzirik handilenak. Eta zuen kolaborazioak inoski. Kolaborazioa, ongi doan oski, denok ari gara ez da elkarlanean. Oraintxe bertan zer ikusten ari gara, pixka laburren aldera, momentu horretan? Oain Afrikako kontinentian jatxiera, enbateu datorrela, hori Elizataira. Kontinenteak orain jeisten ikusiko ditugu, geroago hemen bilatuko dira guztiak, eta kontinente bakoitzeko pertsona bat, erratzen ez balida naiz, karrozan sartu eta goraka egingo dute. Oraindik falta zaigu ez da, antolakuntza gehiago, gero non bukatuko dugu? Bukatuko dugu Zarrerako Elkanon monumentuan, monumentu Zarreran, bantxe bukatuko da ekitaldia. Ez dakit nola bukatzean, egia esan. Niretzako ere sorpresa. Gu kontatuko dizuegu, Begoña, eskerrik asko zuen lan hain importante eta berrezkoagatik. Eskerrik asko zuen. Eskerrik asko, ikusten duzuen bezala momentu honetan, Afrika kontinentea hemen badago gurekin, eta pixkanaka bukatzen ari da, jaitxiera hau, esan dugun bezala, karrozan sartu, eta hortik goraka 5 pertsonek, 5 kontinenteak gora egingo dute, kaleak gora. Beraz, hemen gaude itxarotenea, momentu hori iristea dagoela, Joseba. Ez dut gintzuten, baina uste dut bukatu duela Elederrek, goazen Elizara, zaukerrez panaiz, momentu batetik bertzera, hasiko da korrontzi taldearen emankizuna. Goazen barrura, ea segido den, ea entzun dezakegu momentu honetan, Getariako Salvatore Elizan segido dagoen.
Barandiaran eta hortxe Getariako dantzariak, 12 dantzari eta Oñatiko 8 dantzari ari dira momentu honetan Salvatore elizan emankizuna eskaintzen. Oroituko dugu gaur arratsean Getariako frontoian Korrontzik berriz ere kontzertu eskainiko duela, baino behin hemen, zergatik ez elizan ere emanaldi eskaini. Hortxe Agus Barandiaran dantzarien laguntzarekin entzun dezagun eta ikustagun berriz ere Korrontziren emanaldia. Eskifaiakideak arropa zaldatu eta kontinenten desfilerako prestatzen diren bitartean. Eta Getariako dantzariak, Oñatiko dantzariak elkarken dira emanaldi hori eskaintzen, poliki-poliki eskifaiakideak prestatu, sakristian arropa zaldatu eta kontinenten desfilerako prestatzen diren bitartean. Baina abiatuko da momentu hori berezinetako bat ibili ez da, denak hortxetik elizataritik goraka doazen hori. Bueno, claro. Goazen berri, zea entzun da ikusi ezakegun, Korrontzen emanaldia Getariako elizan. Korrontzitaldekoei dantzari ere bai, haze giroa ari den jartzen hor Getariako Eliza barrenean, dagoeneko prestatzen ari den bitartean,
Pili Manterola, gurtu bertzeitugu, baina maiazu azkeneko sentsazio bat, gaurko egunak, eta jar batentzat, zu bezalako peto-petoa den batentzat, saltsa haunitzetako perresila den batentzat, zer da elkarren lehorreratzea zuretzat? Emozionantea da, herritar bezala guztion artean olako antolakuntza bat, ze ondo ateatzen aidan, zuei eskerrak eman, zerratean gu puntu batien euten gea, eta imposiblia da dana ikustea, zuen bitartez dana ikusiko deula, eta berriz hemendik 4 urtea bertan izango gara. Dan ondo ateatzen nahi da, eta hau berriz hemendik 4 urteako indartuta gaude, ondo ateatzen nahi da. Hala izan dira, Pili Manterola, plazera ondia eta guazen berriz Getariako elizara eta segitu dezagun gozatzen korrontziren musika doinuekin eta Getariako eta oinatiko dantzarien mugimendu ederrekin.
Zorte ederrarekin eskertu dute Korrontzi taldekoen emanaldia, Getariako eta Oñatiko dantzariek lagunduta, hortxe, betelana egin dute, ikuskizun ederra hori bai, baina hor garrantzitsuena da eskifaiakideak prestatu egin direla, sakristian arropa txukunak dotoreak jarri, eta orain berehala abiatuko da kontinenteen kale jira. Eta hor kanpoan dagoeneko guztia ikusten eta prest dagoen galdetuko dugu. Mikel Etxarri, arratsaldeon, zer giro hor Getariako Eliza kanpoko alde horretan? Arratsaldeon, hemen berehala abiatuko dira kale nagusi honetatik Elkano eta kontinente bakoitzeko ordezkariak, bien bitartean gu hemen Mirenekin gaude, Getariako bizilaguna, konta eguzu Miren, nola bizitzezue gaurko eguna? Urduritasunakin, ze txekuak ere beti parte hartzen du eta, baino oilipurdiakin, oso emozionantia esaten da eguna. Eta esan diguzu, zu ibiltze zala baitare antolakuntzan, zertan konkretuki? Egon naiz laguntzen josten, kontinentetako soinekoak eta josten, parte hartu pixka, gehiegi ez, baina aldan moduan. Lan oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua, ze lan asko da hor, atzetikan jende pilua da, ordu asko sartu dituena, eta, egia da, gaur rola ikusita oso emozionantia. Herri guztiak hartu du parte azkenen nola bai, no? Handikan edo mendikan, edo hemen laguntzen, edo josten, edo daneako, danako berda jendia. Osea, que eta gaur tokatza de libre, de limpio. Ondo, gaur disfrutatzen hor du? Disfrutatzen. Kontau, nola pasako ez gaurko eguna, ez tekitite zuen Bazkai berezikan, lagun arten, famili giron? Etxian normal, ze alabak ertentzen zuen, parte hartzen zuen ere hor, eta, behakin pixkat urduritasunak eta kalmatzen, eta gero goizo moitu behar da, toki jartzeko, hemen jende asko hiltzen da. Non da kasu alaba? Asian. Eta zu prestatu aldituzu behin jantzik? Beria ez, baina, lagun batena bai, bere lagun batena bai, eta, oso emozio, ezke da, kriston orgulloa emate jutzu. Ja, oain ja hemen itxoiten momentu baten, berala pasakoa Elkano. Eta txalo jo, eta momentua disfrutatu. Da, momentua hemen kale nagusian Getarian, egun garrantzitsu honetan, berehala ateako da esan bezala Elkano, kontinenten ordezkariekin, hemen Getariako musika banda prest dago, eta hemen guk jarraituko dugu baita ere komentatzen eta ez dezazuen ezer galdu Getariako hemen erdigunean. Eskerrik asko Mikel Etxarri, ikusten dugu, jendeak zenbat parte hartzen duen, alkateak Aritz Alberdik aipatu dugu hasieran, ez da, hau herritarrek egina bakarrik posible dela, herritarrek egiteak duela zentzua, ez da, herriarentzat egindakoa dela, eta herria antzerki moduan definitu du, eta biztan da, modu batean bertzean, zenbat getariarrek parte hartzen duten gaurko emanaldi honetan. Jarrai dezagun, 3 orduko emankizuna ari gara egiten gaur EITB-en, ETB bat katean eta ETB bi on katean gaude aldi berean, eta orain gurekin bat egin duzuenok, arratsalde on dizuela, ongi etorri, Getarian gara, eta Elkanoren lehorreratzea eskaintzen ari gara. 800 urte aurten, Juan Sebastián Elkano, Getariako, gizonek ilustreena hiltzela, atzoko egunez gainera, abuztuaren 6an izan zen, eta 804 urte. Elkanok lehorreratze hori egin zuela, 3 urte irauntzuen mundu bira horren ondotik, berriz ere, Kadizera llegatu zen, gero Sevillara, eta horrekin jaitsi zuen, horrekin erakutsi ahal izan zuen, mundua borobila dela eta bertzeen bat gauza. Horren inguruan, haunitz daki, eta horregatik gonbidatu dugu, nire ondoa da, Borja Aginagalde, arratsaldeon. Arratsaldeon, Josua. Historialaria eta ikertzailea zarazu, itsas historiaren eta Euskal Herriko ondarearen divulgazioan aditua, Juan Sebastián Elkanoren figura eta lehen mundu biraren testuinguru historikoa sakon ezagutzen dituzu, ala da, ezta? Bai. Ongi aurkeztu zaitut. Eskerrik asko. Askar batean, ze figura da hori ba, zergatik da ingarrantzitsua Juan Sebastián Elkano? Begira, Elkano nire bizitza sartu zen, baimen eskatu gabe. Eta hasi nintzen, zerotik. Deskuitu nun, oain, Rafael Zulaika oso ondo aipatu du berri esango, baina nik berriz deskuitu nuen gero gertatzen dan beste gizon, nola sortzen dan beste gizon ezberdina. Eta ikertu gabe zeona, eta niretzat, zango nuke ospetsua, berezia, azkarra, eta horrekin ditu nintzen. Mundu bira horrek zer ekarri zuen? Zein da mundu bira hori egitearen baliorik handiena? Bera, mundu bira, deskubitza, nola egiten da buelta, eta gehien bat, nola horrek hartzen zuen ekonomia atletikan aldaketa ekarriko zituna. Nola fundetorri, eta hortzeon lehen aipatu da ere, imperio garaian zeon,
Deka bai Espainia, bai Portugal, horretik azien. Erela jarraituko dugu zurekin izketan, Borja Ginegalde historialaria, guazen momentu batez berriz ere Getariako Salvatore Elizara, entzun dezagun Korrontzi. Despedidea, agurra Korrontzi taldearena, musikariak, dantzariak, emanaldia eskaini duen Agus Baranderek segitzen du trikitixarekin. Agus da, neka ezina, ez du mugarik hortxe, jende artean, sartu da bentsa bertaina. Entzuko dugu este pixka bat, momentutxo bat ez zuentzat, Agusen trikiti doinu horiek, gozen? Orain bai, hortxe, Agus Barandaren despedida, edo ez dakit inoiz ezin da jakin Agus Barandarenekin, izugarra delako izan energia, biziko bagenu bizitza, Agusek trikitixa bizi duen pasio horrekin guztiok, mundu ederra gualitzateke, dudarik gabe. Bai, jarraitzen du, hortxe dago, berriz ere, momentuz guazen kalera berriz ere, Eleder Iglesias prest dugulako, eta seguru buelta guainik hori jarraituko dela Agus Barandarenek. Eleder, Arratsaldeon, non zaude norekin zaude? Getarian jarraitzen musika kale nagusian eta gure eta berali garelarik halako momentu bat izan dugu pixkate gelditzeko. Oraintxe bertan instrumentuz beterik ari naiz eta musika bandarekin hain zuzen ere eta Xabierrekin gaudela eta tromboia hor ere eskuan baduzula. Xabier, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hementxe ari zarete kaletatik gora eta berantz, ezpen eta esango dugu ibilbidonen aurretik ez da pixkat musika emanez azetik ere ikusi zaituegu musika honek ere ematen dio ez da kaleari eta jendeari halako esango dugu misterio puntu bat edo musikaren arabera. Nola bizitzen ari zara zu hau? Emozio handiekin, egun handia izaten da, herrikoentzat eta musika honek, elegantzi puntu bat ematen dio desfile honi eta gustuko oso Hainbeste zarete, momentu batean irtengo dira eta jarraituko duzue kale jira izugarri honekatik kale nagusiak gora. Hainbeste zarete bandan eta gustatuko litzaidek ere jakitea zenbaten txaiatu duzue hau egiteko, ze ikusten ari gara herri bat dagoela guztiz batuta hau egiteko, zuek ere musika tal banda bezala zenbaten txaiatu duzue honetarako? Ez dira oso partitura komplikatuak izaten, eta pare baten saioekin nahiko izaten da, bai. Eta horixe, pare baten saioen ditugu. Nola ikusten dugu Getaria, nola ikusten dugu gaurko giroa? Oso aldatuta, egunerokotikan oso desberdin, baina, jende pila bat ikusten da, eta gustatzen da. Jai giroa sumatzen da, jendea pozik dago, giroa ezin hobea da. Hemen ere partitura hau ikustearren aukera dugun ikusteko. Esaitezu zein den jotzen ari zareten abestietatik badaukagu zerbait hor? Da Fernando de Magallanes, badauka bere historia honek, Magallanes dakizuen bezala izan zen lehenengo kapitaina abentura hortan, eta partitura hauek ekarri zian bere jaioterritikan, Sabrosati Portugaldik, oain dela 30 urte baino gehiago. Eta ordutikan, desabarko hontan, hau jotzen dugu. Bai, gora elkanon kantez gain, hau ere bai. Badauka historia, partiturak ere? Bai. Han izan nire, oen dela 30 urte baino gehiago, eta beste lankide bat ere bai, eta han lortu genituen partitura hauek.
bukatzeko Xabier kontaidazu zer ikusiko dugu hemendik aurrera. Zego itxaroten ari gara, suposatzen dut orain kalean gora egingo dugula, baina zuek ere gurekin etorriko zaret ezta ibilbidean. Bai, noski, guain aterako dira, aldatuta ja, eta goruntzu egingo du poliki-poliki, beste martxa ederra jotzen, eta ja, goaz, monumenturantz, ja, azken txampa egitea. Azken txamparekin, Xabier, eskerrik asko eta gozatu ezazuela, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko, Xabier, eta ikusten duzuen bezala, pixkanaka hurbiltzen ari gara, ez? Bagoaz kalean gora, eta bagoaz Elkanoren, esango dugu, antzezpen honen, bukaerara, esango dugu. Zederra, partitu horren historia dela 30 urte Portugadik ekarria, Magallanesen herritik, hortxe ikusten dugu Agus Baranderenek orrontzikoa jarraitzen duela, dantzariekin, eta ez dakit noiz arte jarraituko duen. Eskerrik asko Agus, beti alaitzen gaituzu eta bazterrak alaitzen dituzu. Rafa, oroituko dugu, Magallanes izan zela lehenbiziko kapitaina bidaia hartan, abentura hartan, gero ja hil egin zutenean orduan hartu zuela Elkanok, bidaritza eta kapitain lan hori, ez da? Bai, hori izan zen. Baina hori buruz, dakigun bakar hori da, noiz hartu zuen, nola buelte eman zuen. Nik hori, benetan nik gai hori utzi dut beste izatik. Kontratu nahiz, espektu asko zehala, hori ni baino askoz gehiago ziketela, eta nik gehien bat, topatu nahiz, beste lehen aipatuten moduan nahiz, beste Elkano zubirten ja. Bueltatzen danen, eta azten da bere bizitza, ezagutzen dugun bere bizitza, bestela dakiguna da, buelta eman zula, baina bertan zegatatu zen oso gutxi dakigu. Oso ni pixkat detailista nahizela, baina buelta eman nola gaititu zen, horokora dakizkigu. Gero berriz, sortzen da gizon, berezia, oso honetzat, oso interesgarria. Horentxe jarraituko dugu, baina guazen berriz momentu batez Bentzaketariako Elizara, Salbatu Elizara, eta entzun dezagun azkenekoz korrontziren emanaldia.
Getariako Elkanoren lehorreratzea zuzenean ematen ari gara, ETV baten eta ETV bi on kateetan gaude aldi berean. Arratsalde on dizuela, oraintxe bertan gurekin bat egin duzuen hoi. 150 Getariar baino gehiago gaur parte hartzen antzezlan ikusgarri honetan. 100 urte baino gehiago badira hau egiten dutenetik. 1922 urtean egituten lehenbizikoz eta ordutik 26 aldiz, urte batzuk gora bera, errepikatu da eta aurtengoare 500. urte hurrena, Juan Sebastián Elkano hil zenetik, eta aurtengo horregatik urte hurren borobila eta berezia da. Gurekin dugu Borja, historialaria, arratsaldeon, berriz ere. Ekarri diguzu dokumentu berezia, erakutsi guzu zer den, eta nola llegatu den hau zure eskuetara? Hau da kopia bat, hau da originala. Zer da? Originala ematen du, baina da faksimil bat. Hau da, Elkanok berak idaditzako eskutiz bat Emperador Carlos Emperadori, eskatuz, demieko eskatuz. Ze eskatzen zion? Kapitalizatea, Santiago abitua, Magallanes dezuen modua, Magallanesan bere pizkat modelo eredua, gero hainbat privilegio, beak esaten du, nire ditut bi lagun, lagundu behar dugu, eta gaina oso kurioso da ezatik, oso motza da, eta albon jartzen du erantzunak, ez, oso kurioso da, eta bueltan, bera eman zioten naizu, Kapitan Juan Sebastián, hola ezagutzen zen, ez da Elkano bizenekin, eraman eta bazerken noen esaten duen moduan. Borja, lortu duzu baita Elkanoren testamentua? Bai, hau da beste kopia bat. Ez. Bueno, jakina kopia bat dela, baina nondi lortu duzu hau? Erakutsi kamerari pixka. Nondi lortu duzu, Borja? Hau artxibo, Sevillako artxibo general de Indias dau. Beha hiltzanean, atzo egiten zan, 5 urte, eta honek idazten du ustaia 27an, ez banago. Zena barmenduko zenuke testamendu honetatik? Beak nola egiten du bere zorrak, bere familia, bere bialabak, bere bizitzen laburpen bat egiten du testamentu honetan, oso politia da oso berezi. Zerrekan, beha oso gizki da, eta kontatzen da, berak ez dakizek etatukoan. Eta, testamentu egiten du, pensatu hilingo dela. Zorrak utzi zituen? Bai jauna, zorra egiten zuen. Dirua utzizun, bai dirua esango nukenik, dirua virtuala. Zorra behar jaso bat zituen, dirua ez zuen jaso. Horren arabera, banik egingo dut manda batzuk. Semia alauei, laguna, hemen golizei, herrira, eta diru desente zabaldu zuen hemen. Eta egiten du beak, barkoan zituen ondare guztien inventario bat. Claro, dirua zen. Zen bat, eta beha ematen zuen, beha merkatari izan baita, eta jutetzen beha jota negozio itxea. Eta bigarren negozio beha loaiza juten danean, beha barak izertara dikoan. Aberastu nahi du, beha eta bere ane guztiekin juten da, dena hil itzen dira. Bai kuñatua, bai anaia, eta bere amaben Getarian bakarrik gelitzea. Hori oso gorra da, eta zeka kontu batzen. Familie guztia jun, bidea baten, denak hil. Bidai horretan, loaiza bigarren buelta horretan, ez? Eta hau da testamentua, Sevillan dago, egin zen bere gaian faksimil bat emaziaten. Erakutsi berriz, kamerari, da, honena ere, letra eta horla. Bai, hemen bitxia da, gara hartan, Grumet eta oso gazte zan mutil batek idazten duela, Andres de Urdaneta. Pero famoso, oso famoso, Gipuzkoarra ez, berak idazten du. Eta gaina, horrela eta honek gero kontatzen dugu beste testo baten nola izan zan buelta hau, eta nola izan. Beha estimazio ikaragai ezon, ze Elkano den ez. Bitxia da ez, nola itxas gizon aina handi batek azkenean ez zuen sosi kobratu, zorrak utzi zituen, eta zer diren gauzak bere gorpuaren Ozeaniako itxasuan bota zuten, eta hemen badago, kontatu diguren historialariak, badagola hilarri bat hemen Getarian, baina utzi dagoela, jakin ez da bere gorpua bertan ez da. Gizona handia izan zen bere garairako, baina ondarea duda utzi du. Itxas gizonen ondarea hola zan, dezu zorrak. Zorrekin itxero zuen bezala, prestan eskatuta, argita garbi. Barko itxeko, zehuntzaiteko, horrekin juten zea, zuren lukro zestante egiten dala, lukro izango dugun lukro horren bidez egiten nahi zorrak. Eta melo bultatuko geha, izango dugun kriston dirutza, eta ondo zora guztia dugu, hemen zora bultatuko dugu, gaina bere amak, bere anaiak ere, dirua zaratzen dute, enpresa horretan. Zagiletzen dira, niko geizkin, eta gero bere alaba horiek, pleito jaten zen amonari, hori kobratu nahi dugu, eta nonde ordaindu. Goazen kalera berriz ere, Mikel Etxarri, hasi alda kontinenteen desfilea?
Arratsaldeon Joseba, oraindik ez da hasi, baina momentu gutxi barru hemen kale nagusitik gora igoko da desfile hori. Bien bitartean hemen gu Mari Carmenekin gaude. Mari Carmen Getariako bizilaguna da. Konta iguzu Mari Carmen, ez da diguzu emozionatuta zaudela gaur? Hoxe naula emozionatuta, nire alaba dator, karroan. Nire alaba datorrela karrozan. Eta ze kontinentetan? Asea. Eta nola prestatu ez gaurko eguna? Urduritasun asko kineo? Bueno, pixka bai baina, normal. Eta konta iguzu, nola bizitzezu gaurko eguna hemen Getaian? Beti izan da, egun posgarrela izan da, eta gaur baina, eguraldiak asko lagundu du, eta orduan, bueno, posposik handanok. Ez dikit pixkat urduri zaudeten hemen Elizatik atatzeko momentu hortan. Asko xamarra da pasatzen, bai. Pixka da aspertuta. Bueno, baina prest, eozen momentutako, ez da? Bai, prest. Alaba ikusteko goguekin gaina. Gure hemen orduan izango ga, Mari Carmen, presura alaba ikusteko. Eta, Joseba, nahi daiz baitare ikustia, zuek ikusi dezazuen irudi hau, ze Getariako kale nagusia dago, jendez beteta, baino baitare balkoiak oaintxe irikidea Elizako ateak, eta berehala, ja, igoko da kale nagusi honetatik gora, desfile hori, karroza hori, Elkano eta kontinente bakoitzeko ordezkari bat barruan duela, aurretik hori bai, Getariako musika banda. Ederra Getariako kaletakoa hortxe balkoi guztiak jende estanpetaraino beteta, eta momentu honetan minutu batean hasiko da kontinenteen desfilea. Arratsaldeko 7:04 gutxi oraintxe bertan, zuzenean ari gatzaizkizue, ETV baten eta ETV bi on kateetan, eta ari gara, Juan Sebastián Elkano itxasgizon ezagunaren inguruan luze eta zabal solasean, historialari batekin, Borjarekin, eta kaleko giroa ere erakusten ari gara. 100 urte baino gehiago, Getarian antzezpen hau egiten dutela. Aldatuz, tradizioa momentuaren arabera egokituz, eta tradizio horretarako delako gainera, ezta? Ailegatu da onaino, 26 aldiz egin dute antzezpen hau Getarian, urte batzuen gora beran, 100 urte baino gehiagotan, 4 urtero, gaur azkenekoa urte borobila, 400. urte hurrena urten Elkano hil egintzela, eta aipatu dugu Borja gainera eriotza ez zuela erresa izan, zean txasoan hiltzen, eta bere gorpuare bertan bota zuten, ezta? Jakina, eta gero kurioso da, 10 urte pasar behar izan ziren, hori, Espainiatikan onartzeko hori. Horrekin, hemen ikusita zorrak, negozioa, hori demostratu behar dezu hilala, nola ez da voltatu, eta zeinek esaten du. Horri kurioso da, zatik, 10 urte pasata, bai, onartzen dugu hildela. Eta hon, ama zituen pleito jobakin taola, orduan beste giro bat azatzen, baina bitartean hiliten dira. Baitan ez bineska, Elkano guztien dituen, eta orduan gelitzen ama, amona, Katalina, zea Portuko Katalina, bakarrik. Hilo batekin, beste hemengo apaiza batekin. Ikustu ezu, zen nolako bizitza, impacto ematen du, jakin hori. Bera joanen gara kalera elederren gara, baina horretik, zergatik sortzen zertik pizten du alako interesak gaur egun oraindik ere Juan Sebastián Elkanok? Berezi darako nik usteet. Ala ere nik ezeko nuke gauz bat, ez nago ziur, hain importante gaur egungo, uain bai, hemen Getarin bai, hemendik kanpo, asko ibili nahi izan da hemen, eta jendeak oso ideia arraro dauka berari buruz, ez bolte mazu ba, eta zer, eta horrek, eta nire zenbat aldiz kontatuet, ez dakizu gero nola garrantzia autu zuen Europa mailan, eta hori bultzatu behar dugu hori. Ikusteko, nazioarteko asunto izan zen, eta bere fama nazioarteko fama izan zen, eta hortaz oso gutxi gertu da. Nire pere ematen dit, Getaia jakingo balu, haizu hemen dugu, bai, bolta eman, bai, haizu, bukatzen da, berez, bolta eman da, eta zero, bai, izugarria, bla, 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 baina urrengo 4 urte horietan, zenolako boltak ematen dira Elkano. Nola egiten du, iaia kasi, Espainiako edo Kastellako enbaixadore. Eta Portuga izan, nola horrek, eta nola ez dute ezaten nola. Oso raro da, haingo, enbaixadori, nola gizon, itxasok gizon horrek, nola ezaten gauz horiek, eta ze importantzia ematen dioten, ez da dute onartzen. Espainian bai, eta Kolon, Cristobal Kolon zene horrian, beha jarrita, hori alucinante da hori. Nola... Kalera goaz berriz ere, ez dakite hasi ote den kontinenteen desfilea, esperuan gara denok. Eleder Iglesias, hasi alda desfilea?
Bastear dago desfile hori, Joseba, eta minutu gutxi batzuetan izango dena. Momentu honetan kale nagusian ere atzekaldean ikusten baduzue, jendetza, bi aldeetan eta ertzeetan esiaren atzekaldean pila bat pertsona itxaroten bost kontinente hauek Elkanorekin batera goraka egiteko desfile honetan, eta gu bitartean ibili gara halako lagun batzuekin ere, eta Garbine eta Intza egin ditugu lagun bezala hemen itxaroten ari zaretela arratsalden lehengo eta behin, eta fiskal luz egiten ari da, ez da, Elizaren atera eta gora egite hau, edo ze? Bai, bueno, egia da, guainen izan dantzak diala eta pixkat itxoiten nahi gara, baina jan ikuste ja seituan datorela ja gure gana. Gaur egun berezia ez da, kristongo giroa dugu kalean, eta Garbine nola bizitzen ari gara, ez da kaletan hainbeste oiu eta irri, eta gaur alaitasunezko egun izugarria dugu ez da Getarian. Oso polita zaten ari da, oso unkigarria, benetan laburtetik behin egiten da, baina eske beti emozionatu egiten hau horrela ikusteak, bai. Urtero etortzen zarete ikustera, hau zuen egutegian markatua dagoen eguna da? Bertakoak gara. Hemengo zarete orduan suposatzen ez duzuela galtzen? Ez dugu galtzen. Orduan, giro izugarria, hemendik aurrera, zen egingo duzu zein da getariar baten plana ze, hau ikusi eta gero, badago hemendik ere gelazeri, ze egingo dugu? Bai, bueno, gero azkenean martxan segi, festak segi, teuego indikan pixka gatea, así que ambientiakin, lagunakin aprobetxatu eta zoze hartu. Songi, baita ere, aipatu didazu, baita zenolako bitxia den hau, esiamen duzu, hemen zuek zaudete, baina bestaldean zuen beste lagun batzu daude, eta baranduta zaudete, hemen daude beste lagunak, hastear dago pixkanaka entzuten ari gara bandaren lehenengo nota hoiek, neskak, bagoaz ikustera zer gertatzen ari den, zuek ondo gozatut eskerrik asko gurekin biltzagatik. Berdin, ondo pasa, neskak, eskerrik asko. Buelta emango dugu, ze momentu honetan ikusiko duzuen bezala, igotzen hasten da musika banda gorakadoa, instrumentuekin eta atzekaldean ikusiko duzue, jada prestatuta jantzi berriekin aldatu direlako, Elkano eta 5 kontinente hoiek inguruan goraka pixkanaka egingo dutenak, beraz irudi honekin Joseba utziko zaituztegu, pixkanaka kale jira honek gora egiten ari den bitartean. Hauxe da, seguru eski, eskerrik asko Eleder, eguneko irudirik ederrenetako bat, eta haunitzek espero zuten momentua. Getariako udal musika banda zuen pantailaren ezkerreko aldean, eta eskuineko aldean berriz hortxe, nire ondoan, kontinenteen desfilea. Kontinente bakoitzeko ordezkari bat goitu da, igo da, hor gara, eta bortzak elkarrekin, Sebastian Elkano buru dutela, badoaz. Salvatore Elizatik goiti, kalezkale, hor Elkanoren monumentua irudia dagoen leku horretara, eta bertan eginen dute, abestia, eta zugarri emanaldi polita, berehala ikusiko dugu. Baina momentuz begiratu, hauxe da irudia, nola garraiatzen duten orga hori, unkigarria da, Rafa, hau ikustea? Bai, eta bai. Polita da, bai. Ez da jonitzen hau, eskularria, nik ez ezagutzen, baina hemengo bertako jendean nola ematen dioten bizitza eta... Ea entzun dezakegu momentu batez kalearen ahotsa, ea entzun dezakegun Getariako musika bandaren doinu hori nolakoa den. Ea ba.
Hauxe da irudia, Mikel Larrañaga, hortxe erdi-erdian ikusten duzuena, Juan Sebastian Elkano gorpuzten duen getariarra, aurten lehenbiziko aldiz egiten ari da. Paper hori, rol hori betetzen ari da, azkeneko bortzaldietan Inigo Isaste izan da, bete duena eta aurten erreleboa hartu eta datozen 2 aldietan behintzat, hemendik 4 urtera eta hemendik 8 urtera, bera izanen da, Mikel Larrañaga jarraituko duena hori egiten. Irudia ederra eta garrantzitsua hauxe da irudia, hortxe ikusten dituzue, bortz kontinentetako ordezkariak, Juan Sebastian Elkanok bortz kontinenteak pasatu zituelako munduari bira eman zionean, eta bortz familietatik bakoitzetik ordezkari bat hartu, hor gara igo, eta orain badoaz gora monumentuko omenaldira. Kontinenteen jeitsiera da orain ikusten ari garen hau, eta gero berriz antzezpenaren azken zatia izanen da, Elkanoren monumentuaren inguruan eginen dena. Bertan ospatzen da espedizioaren itzulera eta getariak bere itxasgizon ospetsuenari egiten dion omenaldia. Ekitaldiaren unerik solemneena eta unkigarriena izanen da, eta herriaren memoria kolektiboaren adierazpen nagusietako bat bihurtuko da. Berehala ikusiko du hori, eguzkiak parez pare jotzen dio Mikel Larrañagari, gaur eguraldi ederra baitugu, uda beteko giroa getarian, ederki gaude talaia honetan, Borja, gustora gaude, agurtu behar zaitugu, emaiguzu azken ideia bat, zerekin joan behar dugu etxera. Elkanori buruzko, ze ideia gorde behar dugu gaur etxera eramateko? Igual ez da oso politia, baina ni ikertzeko gizona dela. Eta fijatzeko asko eta asko. Dakiko baino askoz gehiago. Ni animatzen da jendea, ni egin dut ibibidea, baina gaso asko dago, behar buruz ikertzeko, jakiteko eta jakinarazteko. Bestela, niretzat esatia mundu bira, egon zuna bai hori aparteko kauza hori, otros gaude.
Baina galtzen ari geha, urrengo elkano. Elkano ondila eta elkano jatorra, elkano berezia, oso berezia. Bai, mere ematen zaitez, jo, nola ez ego hori zaipatzen gehiago ez. Borja Guinagalde, historialaria, plazera handia gaur gurekin izatea, eskerrik asko ekartzeagatik elkanoren gutuna, elkanoren testamentu ere bai, kopia bat jakina, Kadizik ekarria. Eskerrik asko guretzat arte bat hartzeagatik, hainbertze gauza interesgarri kontatzeagatik, eta hurrengo bat arte, ondo segi. Ondo segi, zure. Bagoaz berriz ere kalera, eta hurrengo gonbidat etorri bitartean, entzun dezagun nola doan kontinenteen kalejira hori, jaitsiera hori. Aurtengo lehorreratzea bukatzeko, Juan Sebastian Elkano munduari bira eman zion lehen pertsona eta munduko 5 kontinenteetako ordezkariak elkartuko dira Elkanori egindako monumentuaren aurrean. Munduko kultura desberdinen ordezkari horiek egingo diote harrera Elkanori. Simbolismoz betetako irudia ikusiko dugu segida. 5 kontinentetako ordezkariek mundu bola irudikatuko duen artelanaren zati bana jarriko dute. Kontinente bakoitzak bela bat jarriz, gure planeta osatuko dute. Opari horren bitartez, guztiok garela mundu adierazi nahi da. Guztiok berdina, guztiok lurberaren parte, eta guztiok milaka kultura, hizkuntza, identitate eta kolore biltzen dituen munduaren parte. Para finalizar el desembarco de este año, Juan Sebastián Elcano, la persona que dio la primera vuelta al mundo, se reunirá con los representantes de los 5 continentes ante el monumento dedicado al marino. Serán los y las representantes de esas diversas culturas del mundo quienes reciban a Elcano. A continuación, veremos una imagen llena de simbolismo. Representantes de los 5 continentes colocarán cada uno una parte de la obra de arte. Hortxe doa Juan Sebastián Elcano eta hortxe doaz kontinenteetako, 5 kontinenteetako ordezkari guztiak, karrikaz karrika gora, monumentura llegatu arte, eta hortxe bakoitzak kandela bat utziko du, eta ginen dute aski emanaldi berezia. Urrengo gonbidatua, gurekin hemen prest, Irati Diakez, arratsaldeon. Berdin, arratsaldeon. Eskerrik asko tarte bat hartu eta gure set honetan etortzeagatik, Getaiarra zara, snow olimpikoko kirolaria. Mila esker, Getaiar bezala nola bizi duzu gaurko eguna, zer izara barrenian tripan sentitzen gaur? Joa, normalian asko empatizatzen jendiakin, orduan ikustitutenian pasatzen da nervio asko. Oso egun polita da berexia, denbora asko da, olan asko orduan, nervio hiekin. Egun zara kalean ikusi duzu zerbait? Ikusiet. Eta? Ondo, ikusitxuta iatzen tripulantia goraka, eta gero amonan itxoitikan balkoitikan ikusitut familia pasatzen. Eta oso polita, asko prepatzeu orduan, dana perfecto junta. Gaurko egunez, negarre egiten duzu Getariarrek edo ailegatzen da emozioa puntu horretara? Niko ipurdia bai, nehar ite arte nahi aiatu, baino asko ikustetxun neharrez. Bueno, ez da gutxiagorako, ez? Gaurkoa barrutik eta bihotzetik bizi duzu Getaiarrek. Hortxe ikusten dugu, poliki-poliki ari direla jeisten horgatik, eta hortxe Elkanoren monumentua dagoen leku horretan elkartuko dira, 5 kontinentetako ordezkariak eta emanaldi berexe eginen dute. Juan Sebastián Elkanok banaka-banaka gonbidatzen ditu, bera jeitsi eta elkarrekin eginen dute emankizun hori. Oraintxe ja akabatu da, bukatu da. Momentua unkigarria da, ez da Irati? Bai, oso emozionantia. Zer du momentu honek? Azkenian, klaro, 4 urtetik behin itea, eta prestakuntza asko da, herri asko implikatzea, voluntarioak, ateazioan akarrozan, danak, orduan, ikustea, iteuen lan horren fruto eman duen. Zenbat hilabetez egiten duzuen lan, egiten duten lan Getaiarrek modu voluntarioan gainera, ez da noiztik izugarrizko implikazioa hemen dagoen. Bai, hasiera, nik pentsatu izan un apuntatzia, baino gero ikusi nunean egitan kuadriako bat atea zan da, zenbat ensaio, zenbat proba, zenbat gauza egiteituen, zanun, ezin dut, kanpuan honian ezin dut hemeneon, orduan denbora pila bat. Implikazio handia da, gainera behin antzezlanean parte hartzen hasita gero 8 urteko konpromisoa hartzen dute,
gaur lehenengoz egin dutenek, hemendik 4 urtera berriz egin beharko dute, hemendik 8 urtera ere berriz errepikatu beharko dute, eta aurten lehenbiziko aldiz gorpuzten ari da Elkanoren papera Mikel Arrañaga, hemen begira, eta Mikel Arrañagak bertze bi alditan behintzat, hemendik 4 urtera eta 8 urtera bete beharko du Juan Sebastian Elkanoren papera. Hortxe droneak ematen digun irudi hori, hortxe Getariako kaleak, eta ikusi duze poliki-poliki, azken monumentuaren inguruko emanaldi hori, momenturik solemneena gaurko egunean hori izanen da, eta hortxe doaz guztiak, ikusten duzu arrimatzen ari direla Elkanoren ingurura, eta hortxe eginen dute elkarrekin, azken emanaldi hori entzun dezagun momentu honetan, momentu solemne honek ze ahots duen. Ordezkariak, badoaz poliki, haien lekua hartzera, Aritz Alberdiketarako alkateare hortxe ikusi dugu, poliki, bakoitza bere lekua hartu, eta emanaldi hori berehala eskainiko dute, kandelekin eginen dutena, Elkanoren irudiaren inguruan. Gaurko emozio handikoa da, eta gainera parte hartzaileak adin guztietakoak ez da, gizon, emakume, aur, gazte, heldu, herri oso bat elkartzen du. Gaurko antzeslan honek, ez da, Izaro? Irati, bai. Irati, bakatu. Egia esan alde hortatik evoluzioa egon da, eta geho eta herritar gehiok alde parte hartu, osake oso ondo hori. Aipatu dugu horten gainera bi emakumezkok hartu dutela parte, hor eskifaiaren parte, bat molukar moduan, indigena moduan, Izaro Lestaio, hortek Izaro hori nokan buruan, eta bigarrena ere emakumezkoa izan da, tripulazioaren parte izan dena, hori ze gauz ederra den ez da, tradizioan moldatzearena, egokitzearena, eta jakina emakumeek, dagokizuen lekua eta guk gizonok aimertze urtez kendu dizuegun hori berriz hartzea, ez da? Bai, hor iritzi diferente asko daude, baina egia da gizartia evoluzionatzen di joan bezala, antzerki hontan edo baitare evoluzionatzen jun berdala, osea, nik personalki oso ondo ikustet. Hortxe ikusten duzue irudia, Mikel Arrañaga, urten lehenbiziko aldiz, Elkanoren papera gorpuzten ari dena, bi seme-alabaren aita da, eta atzo berekin solastu ginen aipatu zigun. Urduri zegoela gaurko, aurrekoak Inigok erreleboa pasatu zionean, edo eskaini zionean ez zuela bi aldiz pentsatu, berehala baiezkoa eman zuela, jakina parte hartuko zuela Elkanoren papera gorpuzten, baina gaur goizean Pili Manterolarekin egonda hor Iribarren bazkaria egin dutenean, eta hor ere urduritasunak agertu omen ditu, aipatu digu Pilik, eta hortxe, talante serioarekin, Elkanori egokitzen zaion moduan hortxe dago, azkeneko emanaldi horretarako prest eta zain ederra, baino ardura hundikoa behar du izan, gaur Elkanoren papera egitea, ez da? Irati? Nik irakurri nun bere entrevista baita ere hartzapegin ziona, eta baita ere irakurtzen nun ze urduri zeon, ze suposatzezu meretzako, eta niretzako ez daka merito gutxi, eta oso ausarta da bakarrikan, nahi izate horrekin. Eta egia esan oso ondo indu, osake, errepikatzeko. Duda ote zegon, muixu emanen ote zion lurrari, lehorreratu eta portua lehenengo zukitzen zunean, ez dugu ikusi muixu eman dionik, aintzinekoetan ikusi dugulako. Hortxe, lekuak eta hartuta, ez da? Nola izena du leku horrek? Zein da talaia hori? Elkano monumentua. Elkano monumentuaren gainean hortxe, hau da monumentua, ez da? Ederra handia tamainaz. Hortxe bakoitza bere lekuan, Getaria herri zoragarria duzu, Gipuzkoako kostan gara, Getariak, ez dakit nik Euskal Herriko herririk politena ote den, baina politenetakoa behintzat ez dut zalantzarik. Nik ez. Irati? Nik ez, nire ustez politena. Hortxe, guazen momentu bat eskalera berriz, eta entzun dezagun momentu honetan, ea ekitaldi solemne honek, ea isiltasunak ze ahots duen.
Esontzi batean kolonka daiteke, begira da maitasunaren seinale, lurraria gure zangabe gero arte. Aurrera, olatu eta marrazten entzelu moga, itxaso zarrean berria da gura, berriz itzultzeko azierako portura. Euskal txikariako, ametsa gauzatzen atxoa, urun egon da ere izaten doa, Euskal Herritxik euskarako da, elkano bizutan horiak biztira, bimundu hortxe banakira, bimundu hortxe elkari berira, bizitza da mondo bera. Bistan da, Agus Barandiaranek ongi probestu duela gaur, bere Getariako bisita, eta Elizan hasi, Elkanoren monumentuan jarraitu, eta gauean Getariako frontoian eskainiko duen kontzertuarekin bukatuko du, ongi probestutako eguna Korrontzi taldeko Agus Barandiaranentzat, kasik Elkanoren pareko protagonista bihurtu da Agus Barandiara. Hortxe momentu honetan emanaldiari hasiera eman zaio, eta poliki-poliki, hortxe mundua osatu dute, ikusten duzue, kontinente bakoitza bere zatia hartu, eta guztien artean osatu dute, mundu hau duela 4 urte egin zuten. Hau ez da betidanik egin, ez da, Irati? Egia esan ezin izan detkuna da, baina ez dut uste indandikan da, hori, izatek inuna gauzak aldatzen dijoa zen bezala, aurrez hartu zuen da polita da. Hortxe, entzun ezagun momentu dana, hotxak zer dion, Kepa Iribar gure irratiko lankidea da, ea zer dion. Sentitzen zuen loturaren adierazgarri. Horietako bat gainera, Getariarra eta hurbilekoa, Andres Gorostiaga. Bere testamentuan, bere alaba Valladolidetik Getariara ekartzeko eskaera ere egin zuen, eta hainbat diru banatzeko borondatea ageri bere zenide eta bere eliza kutxunen artean. Lehen aipatu bezala, etzen posible izan. Gaur egun, Getariako ikur handietako bat ere aipatu zuen testamentuan, urdinezko 3 parrilla. Ez da beraz gaurkoa gure ikur preziatu hori. Getariarrok, Euskal Herriko herritarrok, gure historia idatzi nahi dugu. Gure historia eta gure pertsonaiak geure begiradatik ikusi eta ulertzen saiatu. Izan garenaren eta izan nahi dugunaren arteko kontakizuna egin. Beste mundu bat posible dela sinetsi eta norabide horretan nabigatu mundu hobe baterantz. Elcano murió en 1526, el 6 de agosto. Perdió la vida como consecuencia de una enfermedad tras haberse embarcado en una segunda expedición al Pacífico. Para finalizar el acto, en homenaje a Elcano, cantaremos Gora Elcano. Este año hemos celebrado el 500 aniversario de la muerte de este Getariarra universal. Como muestra del apego que sentía hacia su tierra... Aurten 800. urte hurrena, Juan Sebastián Elcano hiltzela,
1826 urtean hiltzen, atzoko egunez abuztuaren 6 batean, aipatu dugu gaurko saioan zehar, hainbat aldiz, nola itsasoan hiltzen, heriotzak han harrapatu eta bere gorpua ozeanora bota behar izan zuten. Hemen Getarian badago hilarria, badago bere omenezko leku bat, gune bat, baina gorpua ez dago hemen. Eta aipatzen zuen, Kepa Iribar, gure Euskadi Irratiko lankideak, nola orain elkarrekin Gora Elkano abestia abestuko duten, eta horrekin emanen dute bukatutzat gaurkoa. Ari dira euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez guztia ematen, ze badakizue gaur Getarian mundu osoko jendea elkartu dela, hauxe duzue Juan Sebastian Elkano, aurten badakizue lehenbiziko aldiz gorpuztu duela Mikel Larrañagak, eta bizitari guztientzat, hemengo, kanpoko guztientzat, emanaldi berezi hau, aurten 800. urte hurrena, Juan Sebastian Elkano itsas gizon ilustrea hiltzenetik. Hauxe irudia eta iratidiak ez agurtu behartzen dugu momentuz, mila esker guretzat arte bat hartzeagatik. Maiguzu azken titular bat, zer da zuretzat gaurko eguna? Ja, ez hainbertze Elkano nortzen baizik eta Getariarrek sortu duzuena itzakia horretan, ez? 100 urte baino gehiago aipatu dugu antzeslana egiten hemen herrian. Gaurko eguna zuretzat, zer da? Niretzako alde batetik berezia da, zeban eramona bostaldi izatea zan bere garaian, eta orduan bakitpeak oso persona hartze dula eta nire asko posti nahi horretaz. Eta bestetik ikustea beste behin, Getaiak elkarrekin dakan implikazioa, nola lan aiteun, zoze berraldima da beti hor gaudela, orduan olako zea bat ikusteko, show bat ikusteko ematean dana. Iratidiak ez Getaiarra, Snow Paralimpikoko kirolaria, plazera handia zurekin izatea, eskerrik asko da egununa pasa. Berdin. Guazen berriz ere kalera eta entzun dezagun berriz ere ea ze ahots duen horko mundu horrek eta oraintxe bertan abiatuko duten azken emanaldi horrek Gora Elkano abestia eskainiko dute eta hasi bitartean hemen dugu gure horrengo gonbidatuare ja Ilazki Torreteken gure gana, bera antolatzailea da eta lan haundia egin du ez aurten bakarrik urte desentez. Ilazki, arratsaldeon, Ireazki, Arrillaga, Valentziaga. Ongi torri. Eskerrik asko. Zer moduz? Oso ondo. Ongi. Piskatolan, gora eta bere bilita kalora dut. Zaitugu eta ekarri zaitugu korrika gure plato honetara. Saltsan egontzara orain arte. Bai. Haze lana egiten duzuen antolatzaileek gaurkoa prestatzeko. Bai, egia esan, honek funtzionatzeko jende asko bihar da atzetikan. Eta ikusten estan jende asko. Gu beti biligi horrelako lanetan, da, lehorreratzean ere beti udalak edo erozein elkarte behar zandunean laguntza, gure kuadrilla beti horre onda, beste hainbat bezala herrian, Eta, oingoan ere bai. Zenbat jende hartzen duzu parte antolakuntzan? Ez dakit, 50 bala honola, pentsatzen dut, ez dakit. Guazen momentu batean kalera berriz, okerrezpanaiz oraintxe bertan abiatuko dute azken kantua, entzun dezago.
Arratsaldeko 7:20 zuzenean ari gatzaizkizue Getariatik Elkanoren lehorreratzea eskaintzen. Hortxe Gora Elkano izeneko abestia, Salvatore Deuna Getariako abes batzak eskaini duena, iruditan ikusi duzuen hori da Juan Sebastian Elkano, aurten lehenbiziko aldiz Mikel Larrañagak gorpuztu duena, eta gure gonbidatua iazki unkitu da, zuretzat kantu hau Gora Elkano, egiazki berexia delako, zergatik? Bueno, lehenengo lehorreratzi intzanean, orain dela, Elkanon 200 urte aurrena ospatzeko intzanean, nera aitona juntzan tripulazioan. Eta nera amona naizpa juntzan kontinente bat, Ozeania ordezkatuz. Eta ez dakit, gure aitonak eta bizi zuen Elkano bentzako zan itxasgizon paregabe bat, ausarta, eredugarri bat, idolo bat gaur egungo, ez? Eta nik gogoan dakat, gure aitonak eta nola, iten ginoenean eskontza bat, edo bataio bat, edo garai hartan, beti bukatzen ginoen. Baskari hori, danok tente jarrita, eta Gora Elkano abestuz, eta Agur Jauna ere bai, tente, eta nik gogoan dakat gure aitonak ze mozi jokin da, ze sentimentokin abestentzun abesti hori. Eta egia da, herritar nire adineko herritar dano dakio abesti hori. Orduan, piskat aitonak goatu naiz. Piskat unkitu zara. Bai, aitonakin dago goatu naiz, balenoko, gure arbazoiek, ez, aitonak eta amonak eta izekok, eta, gu oso famili artean asko ospatzeko bagea, eta, piskat aiekin goatu naiz. Guazen kalera, entzun ezagun nola ari den joaten poliki-poliki Elkanoren monumentu horretatik, Getariako Udal Musika Banda. Emandua, aurtengoak berea, hortxeia Elkano badoa, Getariako Udal Musika Bandarekin batera, eta honekin iazki, aurtengoak eginda. Pena? Pena ez. Egiten da, eta aurrea, hemen dila urtea berriz. Zenbat aldatu den lehorreratzea azken urte hauetan? Zertan? 1922ko lehorreratze ure intzanean, lehen da bizikoa 200 urte aurrenak ospatzeko, herrian berbena bat jarri zuten. Berbena bat intzan, eta ekarri zituzten Madritik, pertsona aditu batzuk edo, aukeratzea kontinenteak eta zenek ordezkatuko zitun. Eta gure etxean beti kontatu da, nera amona naizpaura, nola etxeak untzan neharrez, gizon batzuk behitu iten zuela. 15-16 urte bakarri zitun, aurrena juntzianean angoian. Eta, gizon horiek beha aukeratu zuten adibidez Ozeania izateko. Gero, urrena izan zen, Elkanok, Manuel Gorostiagak aukeratzen zitun behai iruditzen zitzaizkion eskak. Hau ez, horrela, pixkat. Gero talde bat sortu zen, talde sekretu bat, inork ez gineak zeintzian. Uste dugu zeola gizon bat hor megafon, musika eta jartzen zuna festetan da horrela, eta hori mia, taskizu, eta holako lekutan ibiltzen zen, da neskasko ezautzen emintzitun, da hori omen zion. Talde horrek aukeratzen zituen neska batzuk, estereotipo batzun arabera. Adibidez, guk
ni gaztian itzala, eta lagunak indare jardun ez hitzaiten, momentu horiek oso momentu urduriak izaten zian. Zein aukeratuko due, hau ez, hau bai, irrubia iz eta alta iz da izango igual Europa, edo olako izangoa Afrika ordezkatuko duna, eta egia da, momentu horretan, beste neska batek esan dit adibidez zertentzana karroza batian esan dit, jo, nahi txikitatik esaten zien, ze guapasean, zu karrozarako moukua. Eta ze frustrazio, gero espazi zuen aukeratzen, ez? Eta garai hartan gauza hori dana normala irutze zitzaigun, baina emakumea zeon, objetu bezala, eskaparate batian, eta batzuk aukeratzen zuten hau bai eta hau ez. Eta berriz tripulazioa adibidez, tripulante batek usten zunean, beak aukeratzen zuen bere oinordekoa. Eta normalien zaten zen semea, edo iloba, edo horrela. Eta emakumea berriz, hori ez. Eta normalen utzi zitzaigun. Gero, udaletxean gobernu aldaketa bate hontzan, ordura arte alderdi batek agintzen zuen dago beste bat jarri zan, eta ikusi zan, bazala momentua pixka gauzak aldatzen hasteko. Orduan, haien urtean, haiek antolatu zuten urtean, intzuten jarri adintarte bat, 2018 urte, 30 urte tarteko neskak, eta herrian galdetu zuen, nor nahi zuen erten, karrozan. Eta apuntatu zian, eta hortik 5 neska zozketa zaukeratu zian. Urrengo elkanon dezemarkoan, edo lehorreratzean, ja mutila jatia irikizitzaien. Eta irutze zait, aldaketa indala poliki eta ondo indala. Eta mutilak ere oso ausartak izan ziala, zozket horretan izena eman zutenak. Eta izan zian, Ibai eta Eneko lehenengo 2 mutilak eman zuten izena, beste batzun artean, eta zozketan, bi horiek hartzen zuten, 2 kontinente ordezkatuko zituztela. Eta 3 neska. Eta gero, hori izan zen, azkenengoen aurrekoan. Segundutxo bat moztuko dizut barkatu ze, elederren gana joan margara, okerrezpa naiz, elkanorekin zaudelako eleder, arratsaldeon. Arratsaldeon, momentu honetan zuzenean, elkanorekin nahi zuzen ere, eta egun, arratsalde guztian zehar ikusi izan dugula Mikel Larrañaga, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Elkanoren papela, ikusi zaitugu, hainbeste tripulante, hainbeste, esango dugu, leku ezberdin, ontziak, kaleak, nola bizi izan duzu hause? Emozionantia, oso emozionantia izan da. Bai. Banekin emozionantia zala, tripulante izan da nago, eta orduan, baino atzian, gauza bada, eta horrena ateatze hori, hainbeste jende ikuste hori, asko emozionatzen du. Tripulante izatetik elkano lehenengo aldiz egitera, ze ezberdintasun esango zenuke dela bereizgarriena, nola hartu duzu paper aldaketa hori ez da, ze protagonismoa argi dago ezberdina dela? Hori da, zuk, ni leheno ertentzen ditzen azkenetan, esango dugu, azkeneko filetan, eta guan aurrena. Claro, salto ondila da, kamarak, dana zuri begira daude, mundua zuri begira daude. Atzean, bai, arraskitan zatazezea, baina gutxi jo. Baina hemen da dana zuzea, ninez protagonistak izango dugu. Gaur herria ere, zu protagonista, herriarekin batera, Getariako herri argi dago, esan dezakegu, sentimentuz beterik ikusi dugula, zu kale jiran zehar, kaleetatik pixkat ibilitan, nola ikusi duzu jendearen berotasuna, nola ikusi duzu Getariako, izango dugu, ez dakit urduriak edo? Jendea ondo portatu egia esan, jendea txalo jodigu, jendea urduriz ikusten zan, kontentu ikusten zan, urduri baino gehiago kontentu. 4 urtean behin egiten da, eta jendea asko apoiatu digu esan. Jendea marruin digu, gure elkano, apamutilak, golago gauzak esan ditu, eta orduan horrek indarra emateizu, eta jendea ondo portatu dala iruditzen zait. Bukatzeko badakiku Iñigok eskaini zizunean, elkanoren papera egitea baiezkoa izan zela eta gainera argi zeneukala berriz egiteko irrikitan, berriz hau bizitzeko aukera izatekotan nola hartuko dugu? Irrikitan bai. Irrikitan, klabe, hau ez da egunero egiten da papel bat, orduan irrikitan banao. Baina lamenei urtea. Guan pixkat deskantzatu, berriro pentsatu, gauzak ondo egiten entzaiatu eta hori merdeu, baina hemen urtea, berriro listo gonez. Bukatzeko, nola izan da lantaldea, orain okurritu zait lantaldea, nola izan da, Getariako herritarrekin lan egitea, hainbeste izan zarete hau aurrera eraman duzuenak, nola izan da? Pos bat esango nuke, azken binean herritar asko dago, ume, heldu, edade guztitakoak, eta pos bat da, dano batea juntatzea eta holako gauza polit bat itea.
Eskerrik asko, Mikel, eta gozatu, merezi izan duzun egun berezia. Eskerrik asko. Hementxe ikusi dugu Mikel Larrañaga aktorea Elkanoren paperean, egun osoan zehar, jantzita, ontzian, kaleetan, hainbeste lekutan, eta gaur protagonista izan dugula hemen Getarian. Zorte derra gurea gaur Mikel Larrañagarekin eguneko protagonistarekin mintzatzeko aukera izan dugulako, ze eskerrik asko Eleder Iglesias, eta goazen orain berriz kalera, ze hor, Valentzia Museoaren kanpoko aldean zegoen Eleder, ze orain luntxean elkartuko dira gaurko lehorreratzean parte hartu duten protagonista guztiak, antzezleak, antolatzaileak denak, eta okerrez panaiz, bertze norbaitekin ere badago, Mikel Etxarria, arratsaldeon, Mikel, norekin zaude? Arratsaldeon, ni Lore eta Mirenekin nago, beraiek getaiarrak dira, 27 urte dituzte, eta Loren lehenengo aldia da aurten hemen antzeslanetan, baina Mirenen ja bigarren urtia. Konta eguzu neskak, zemuz, nola bizitzuek getaiarrak egun hau? Ondo, emozionantia da. Bai. Azkenen 4 urtean benitean ospakizun bada, eta gu harrotasunez bizitze dugu. Urduritasun askokin ere bai, baina oso egun espeziala eta polita izatea guretzat. Ni bakit betidanik laguna esatela txikitako lagunak, nola izatea momentu hau konpartitzia? Oso polita, bai. Azkenen betikokin konpartitzia plazerroa da, ez? Da emozio gehiokin bizitza egun hau. Baina justu bilak kontinente iguala tokau geha eta orduan pozik. Eta konta egu, getaieko festak dira baitaren, nola pasako zego hain gatzan eguna? Ospatzen, guain arte bezala. Da nahiko nekauta gaude. Bai, baina bueno, egun politak aurretikan eta ospatu ingo dugu. Da urtetik behin itean eguna oso emozionanteak eta jarrantzat ez da garrantzitsua. Bai, hori da, bai. Jendeak asko bizitzeu eguna, bai. Eta jende asko etortzea kanpotikan da bertako entzako ere espeziala da, eta ospatzea ondo matez egu, eta ospatu ingo dugu, bai. Hau da, hemen dagoen giroa, Joseba, Miren eta Lorek gaur, batzek lehenengo aldiz, beste batzuk bigarren aldiz, bizi duten egunak eta herrigantzat oso garrantzitsua. Eta, hemen jarraituko dugu kontatzen gaurko eguna nola izango duten getaiarrek aurretik. Poza aipatzen dute, gaurko gonbidatu guztiek edo bentsat lehorreratzean parte hartu duten aktore guztiek, Mikel Larrañagak ere Elkano gorpuztu duenak, nabarmentzen zuen jendeak zenbat txalotu duen, zenbat animatu duen, haupa mutilak, haupa Elkano, ore hori eta herritarren maitasun hori nola jaso duten, ezta? Hori benetan nabaritzen delako, ilazki maitasuna benetan ailegatu egiten da, ezta? Hor parte hartzen ari diren horientzat guztientzat. Nik usten dut baietz. Nik usten dut jende asko keukidula txikitatik parte hartzeko nahi hori, ez? Bai, gu Elkano zan bezalakoa, historia garai hartan gaur egun ez da erratxa garai hartako gauzak ulertzia eta onartzen dugu dena, baina egia da barro gaudela baita ere Elkano itxas gizona, munduei lehenengo izan zalako guelta mantzola, ez? Gointzitunak baintzitun eta onartu berdia, terri horiek ere, ikusi behar da gertatu zen eta dana, baina, nik uste dut arro gaudela. Hortxe Getaiko arratoia, hortxe ikusten duzu irudi zoragarri hori, Getariak Gipuzkoako kostan dagoen herri biziki polita, eta orain ja bukatzeko luntxa, ezta? Iazke okerrezpana ez, parte hartzaile guztia, Valentzia Museoan zuk ere baiz, pultsera hor duzu ez da eskumuturrekoa, zer da egiten duzuena orain, despeditzeko eguna? Ni erropakin nabil eta segurazki luntxei gabe erropen lekura joan barko. Baina, esan nahi nuna da, leheno esan den nola iten zan, baina intzan oso prozesu parte hartzaile dara, 200 lagunek hartu zuten parte, eta aldatu zan, eta emakume batek ordezkatu berrian kontinente bat, gaur egun tribu familiak ordezkatzen dute. Eta integratu dira alde batetik herrian, herritarrak dian atzerritarrak, ze gaur junda Nikaraguan ze bat, junda Kubano bat, junda Saharaui bat, jundia Senegaldarrak, eta horiek integratzea lortu du, eta baita ere emakumen figura hori pixkat aldatzea. Eta baita ere esan nahi nun, beste anekdota txiki bat, 1000 dauzkat, ez dago denborik, baina 1922an gure izeko kindako Elkanon dezenbarko hartan, oparitu zioten eraztun bat. Eta gaur, eramandun eskatxiki batek eraztun hori, eta zan bere berramona zanura. Eta gaur eramandu eraztun hori jantzita. Eta, holako gauzak polita dira, anekdota bezala. Eta, 1000 anekdota nitun, ibili nahi segun hauetan galdezka bat eta besti, baina, Kalera goaz berriz ere, zaipatu dugu gaur, aurten, lehenbiziko aldiz, 18 eskifaiak ide hoien artean emakumezko bat izan dela saioa, eta okerrez pagara, Eleder Iglesias berekin da. Eleder, arratsaldeon, konta iguzu?
Arratsaldeon Joseba, ongi ari zara saioarekin batera gaude, saioa Etxeberria, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ikusi zaitugu, hainbeste denbora eta 3 orduko ibilbidea egin duzu ekora eta bera ontzian hasi eta goiko plaza horretan bukatu, nola izan da esperientzia, nola bizi izan duzu? Bueno, izango dizut, esperientzia oso polita. Sentimentu aldetikan egia izan da, betidan gustatu zaitez, tripulanteko gai horiek eta niretzako egia esan da tripulante izatea eta parte hartzea tripulazioan ore bat izan da. Oso gustora. Gogoratzen dizuegu, saioak gaur lehenengo aldiz, tripulazioan lehenengo emakumea ontzian zegoelarik, tripulazioko parte izan den lehenengo emakumearen paper hori egin du, eta baita ere galdetzea daukat, nola ikusi dugu, ez da, getariarren aurpegi horiek ikustelakoan, ze sentimentu izan duzu momentu horretan? Zango izut, ni getariarra naiz eta betitik bizi izan dut, ez? Elkanoko desembarkoko lurreratzea, sentimentu aldetikan, emozioa handiak dira, neu ere ultzin behar izan dut momentu askotan, ze kanpotik ikusten dudanean ere, niretzako emoziorantea izaten da eta emozionatzen naiz, baina gaur barrutik bizita, mantendun behar nun igual nire figura hori, ez? Baina egia esan da oso ondo, esperientzia oso politia, gu ekipo bestela ere, ez dakit oso ondo moldatu gara, alkarri lagundu gara baita ere, eta hori gozatzea zen momentu bataz. Hori nahi nizun kontatu, herri lan, esango dugu, lan talde izugarria zarete, hau herritik eta herriarentzat egin duzuen zerbait, bukatzeko nola izan da, ezta? Herriko jendearekin batera hau dena egitea, eta zenbat denbora gontzarete, entxeguak, jantziak, frogak suposatzen dut, hemen atzean badagoela prestakuntza izugarri bat? Bai, ikusten dana igual kanpotikan, atzetikan lan asko dago. Pertsona asko daude lanean, bai erropetan, bai kokatzen figuranteak, bai itxasontziarena moldatzen, kontinentearena, pertsona asko izan gara, 54 ume asko, nik usten dut lana baloratu behar dela ikusten dena eta ez dena ikusten ere. Oso garrantzitsua da getariarrentzat eta nik usten dut nahiko politia atera dela. Hori badiozut oso polita geratu dela eta eskerrik asko eta zorionak egin duzuen lan guztiagatik, saioa Etxeberria, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Jarraitu ondo, egunaz gozatu ezazuela. Venga, mila esker. Ikusi dugu saioa Etxeberria hemen gurekin, lehenengo emakumea tripulazioan, eta orain tripulaziotik, bagoaz orain zerbait hartzera, ez alda orain bertan getariarrek badutelako oraindik zer ospatu eta horretarako hementxe, Valentziaga eraikin honen barruan, hementxe ibiliko direlako, luntxa gora bera ospatzen merezi duten bezala, eta guea hemendik geratuko, ez dakit aukera baldin badugun Joseba metik gelditzeko, baina gogoa badaukat, Hartu zuk ere lederrola iskina batetik, gehiagi kontratu gabe inor, zerbait ez dukera irabazi duzula gaur, arratsalde osoan 3 orduko programa honetan egin duzun lanagatik. Saioa ezagutu dugu, aipatu bezala, lehenbiziko aldiz, 18 eskifaia kide horietako bat emakumezko izan da, baina duela 4 urte, Molukar indigena paperean ateratzen lehenbiziko aldiz, lehenbiziko emakumea, Izarol estaio izan zen hori, Arraun patroia, aski ezaguna, hemen herrian da bertze Pasaian eta bar, eta okerrez panaiz, Mikel Etxarri berekin da. Mikel, arratsaldeon, zer kontatzen du Izarok aurtengoari buruz? Bai, hemen Izarol estaiorekin gaude, Izaro izan zen, oain dela 4 urte, itxasuan sartzen, lehenengo itxasuan sartu zen lehen emakumea. Izaro, konta iguzu, nola da esperientzia hau? Bueno, egia guandara 4 urte oso urdurikin jaudela, aurten egun aiatu bizain lasterre urduri jarri gara, baina egun hau berezia izatea eta nik aurtengoa gehiago disfrutatetu endara 4 urteko baino. Eta konta iguzu, nola izatea prozesu hau? Zu izan zinean lehenengo emakumea itxasontzin sartzen, oain zenbat urte gehiago izan bertzea itxasontzi barrun? Konpromiso hartu deu, behin zartuta 4 urtez jarraian eta bergala, orduan 16 urtetako konpromiso badako. Eta getariarrantzako, ez tekit, emozionantia izatean egun hau, barrutik nola bizitzea? Moira zartzega momentuan oioi purdia jartu zaigu kantaketa izetugunean, da getariarrantzat egun hau oso berezia izatea. Kanpotikan bai bizi duen antzat, eta barrutikan bizi duen antzat, eta gehiago. Eta, oain, zer dakazue egun aurretikan, getarian festak dira, nola ospatu berdezue? Egun ondo aiatzea, eta guain ja hemendikan aurrea, jageteko festa disfrutatuko ditugu, eta hemendikan aurrea festa. Izara, aurten de bai lehenengo aldiz, tripulante bezala emakume bat atera da, ez tekit hau bide berri bat dan baita ere emakumeak
parte gehiago hartzeko, badakigu atzeko lanetan asko ibiltze diala, baina ez dakit hemendik aurreare bide bat ireki dezuen. Bueno, asmoa hori da, ez? Urtez urte emakume gehiago sartzeko, orduan ikuste, ja bi emaku gaude eta guri ikusita jende gehiago animatuko, gero sortegoa izatea, así que emakumeak apuntago esko eta tokatu eskeo, barruan izango da. Eskerrik asko, Izaro. Bueno, Joseba, hau izan da hemen Getaetik arratsalde hau oso garrantzitsua Getaiarrentzako Elkanoren lehortzeratze hau. 4 urtetik benite da, hemendik 4 urtera ere hemen izango garelakoan, hau izan da hemen dana Getaitikan gure partez. Mikel Etxarri, eskarrik asko gaur egin duzudan ederragatik, plazerra handia izan da, zure profesionaltasuna ikustea, ara eta ona bazter guztietan barne ibili zara, elkarrizketa haunitz egiten, hortaz behon daizula, eta eskarrik asko Eleder Iglesias ereportariari ere, gaur egindako lan ederragatik. Azken minutu badugu, emaiguzu azken titular bat ilazki zer da gaurko eguna zuentzat, Getaiarrentzat. Nik uste dut arrotasunez betetako eguna dela, Elkanok egintzun aregatik, azaina aregatik, eta baita ere arrotasuna nola tradizio bat aigean gaurko gizarteratzen eta poliki-poliki gaurkora ekartzen tradizioa eta gaurkotasuna uztartuz. Ilazki Arrillaga Valentziaga, eskerrik asko guretzat arte bat hartzeagatik eta eskerrik asko zuei guzti ere, gaur gurekin egoteagatik, hementxe gure despedida, plazerra, zuentzat 3 orduko erretransmisio hau egin ahal izatea, ETV bat katean eta ETV bat on katean egon gara zuzenean, eta hemendik 4 urtera, okerrik ez bada, berriz hemen izanen gara. Bitartean, ongizan, aio.